Arratsalde-on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko egunez maiatzeko osoko bilkura deituta daukagu, ohiko osoko bilkura. Ikasturte politiko honetako azken bigarrena, ekainean burutuko dugu ikasturteko azken osoko bilkura, eta eguneko aztergaien artean 7 puntu ditugu. Eta ongi iruditzen bazaizue, hasiko gara. Idazkaritzatik dator lehenengo puntua eta hainbat akten onarpenerako proposamena ekarki dugu. 2024ko urtarrilaren 24koa, otsailaren 29koa, martxoaren 27koa eta maiatzaren 10ko akten onarpen proposamena da mahai gainean daukaguna. Beraz, honekin egunean edo egongo ginateke aktei dagokienean, eta ez dakit norbaitek zerbait aipatzerik, zuzenketarik edo ikusi duzuen. Ongi baderitzozue, onartutzat emango ditugu lehen aipaturiko 4 udalbatzako aktak. Bigarren puntura pasako gara, hau alkatetzatik dator eta 2023ko likidazioan arau fiskalak betetzen diren ebaluatzeko txostenaren bigarren bertsioaren berri ematea litzateke. Testuinguru pixka bat egiteagatik, martxoan burututako udalbatzan 2023ko aurrekontuaren likidazioari buruz jardun ginen, eta horretarako egin ziren txostenen artean 2023 ekitaldiari dagokion aurrekontuaren likidazioan aurrekontuaren beraren egonkortasun, gastu arau eta zorraren mugen helburuak bete zirela ebaluatu zen. Datu horiek behin-behinekoak ziren, izan ere mendeko erakundeen urteko kontuak onartutakoan egiten baita azken balorazio bat. Administrazio publikoen arauek adierazten dute datu bateratuetan neurtu behar dela egonkortasun edo aurrekontuaren egonkortasuna, gastu araua eta finantza iraunkortasun helburuak betetzen direla. Honela, Hondarribiko udalak martxoan egin zuen 2023 ekitaldiko likidazioaren onarpena, lehen aipatu bezala. Arma Plaza Fundazioak 2023ko urteko kontuak maiatzaren 2an onartu zituen, eta Hondarribia Lantzen Sozietateak maiatzaren 9an onartu zituen bereak. Datu guzti hauek kontutan hartuta, Hondarribiko administrazio publikoak sektore bateratuari dagokionez honako emaitzak izan ditu. Sarrerak 28.024.924 euro, gastuak 27.989.704 euro, eta zenbait ajuste minus 61.905 eurokoak izan dira. Beraz, 36.685 euroko finantzatzeko beharra du 2023ko ekitaldiak behin likidatutakoan. Hau esan da, kontutan izan behar da, batetik, diputatuen kongresuak 2023ko ekitaldirako zergarauak eteten jarraitzea erabaki zuela, eta bestalde batetik, foru aldundiak udalei lagaziela berari ezarritako defizit helburuaren zati bat. Non, Hondarribiko udalari 259.000 euro inguru zegozkion. Beraz, guzti hau kontutan hartuta, udalbatzari jakinarazten diot Hondarribiko udalaren 2023ko ekitaldirako aurrekontuaren likidazioak honako magnitude hauek dituela maila bateratuan. Finantzazio beharra lehen aipatu bezala 36.685 eurokoa da, ez da zor publikorik izan, gastu konputagarri osoa 26.804.278 eurokoa izan da, eta 2023ko ekitaldiko ordaintzeko batazbesteko epea 8,28 egunekoa izan da. Galderarik edo baduzue? Oso ondo. Berri eman da, likidazioaren magnitudeen berri eman da, kontuen batzorde berezitik datorren 3. puntuari ekingo diogu.
Eta hirugarren puntu honetan, 8/2024 zenbakiko aurrekontu aldaketa kreditu gehigarri bidez onartzeko proposamena da. Aurretik, aipatu nahi nuke, bozeramaile batzordean adostu genuela zein interbentzio txandak burutuko ditugun, eta lehenengo aurkezpen bat egingo da, talde bakoitzak edukiko du 10 minutuko tartea gutxi gora bere proposamenen aurkezpen bat egiteko, eta ondoren 5 minutuko replika batekin bukatuko dugu. Bueno, nik esan beharra dauka lehenik eta behin 2024ko aurrekontu orokorraren onarpen proposamenean egin bezala, aurretik egiten zen lanketa prozedura aldatu egin dugula. Udal taldeei hasieratik aurrekontuan txertatu beharreko proposamenak egiteko aukera eman da. Eta alkate bezala eskerrona adierazi nahi izan diet udal talde guztiei egindako esfortzu eta ekarpenagatik. Lanketa bide honetan, udal taldeei eskerrak emateaz gain, udal teknikariei ere egindako ekarpena balioan jarri nahi diet. Ordezkari politikook ditugun nahiak eta udalak dituen bedarrak kontutan hartuta lanketa handia egin baitute udal langile eta teknikariek. Beraz, nire eskerrona langilei ere luzatu nahi diet. Gaur proposatzen den aurrekontu aldaketa honek ia 6 milioi euro terdiko kopurua du. Horietatik ia guztiak altxortegi gerakinaren bidez finantzatzea proposatzen da, eta kulturako 200.000 euro kontu batetik beste behar batzuetara bideratzea ere proposatzen dugu. Jakinarazten dut, edo jakinarazi beharra dut, kontu hartzaile Andreak eginiko txostenen artean, kreditu gehirakin hau onartzeak dakartzan arriskuak ere gogora ekartzen dizkigula. Honela, finantza kontrol iraunkorreko txostenean aipatzen du gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinarekin finantzatutako aurrekontu aldaketa honen finantzazioak aurrekontu ezegonkortasuna sor dezakela eta gastu konputagarria handitzea ekar dezakela. Hori gertatuko alitz, plan ekonomiko finantzario bat onartzera behartuak egongo ginateke Hondarribiko udalean. Baina zein beharri erantzuten diete kopuru hauek? Pixka bat xehatuz, aipatu nahiko nuke, atalka bada ere, alde batetik, babes sozialari dagokionean, zabalduz zaintza eredu berriaren programa martxan jartzeko partida bat sartu dela, Zubia zentroaren finantzaketa beharrei erantzuteko ere beste bat, oztopori gabeko bainoa programa kontratatzeko partida ere sartuta daukagula, oporrak bakean aur sarjara hauien etorrera laguntzeko ere partida bat proposatzen da, eta beste bat San Gabriel egoitzako 2. solairuaren obra finantzatzeko diru laguntza bat. Ondare inbertsioei dagokienean, Arrantzale auzoa berriritartzeko lehenengo aurten egin ahal den lanketaren zatia jasota dago, gizarte zerbitzuak bulego berriaren egokitzapenerako ere partida jasotzen da, Muliate eta Tudelene arteko zubia aldatzeko partida jasotzen da, Pasaia kalea hiritartzeko proiektua kontratatzeko partida bat jartzen da, hau da, obra baino proiektua kontratatuko da aurtengo urtean, San Nikolas Baleoarteko lurren erosketarako partida bat dago, Eskapatxuloko lurren erosketarako beste partida bat, babes ofizialeko etxebizitza bat erosteko ere, eta, hiru ibilgailu hibrido erosteko ere, eta azkenik aparkaleku publikoa zezen plazan ezartzeko azterketa lanak egiteko partida bat jasotzen da. Hiri ekipamenduen hobekuntzari dagokionean, Txingudik Astolako zuhaitzen mozketa egiteko partida bat jasotzen da, arrisku egoeran dauden zuhaitzak direlarik. Bestalde batetik, Alkartasuna eta Santiago elkarteen berrikuntza lanak egitea, liburutegiko teilatua birgaitu beharrean gaude, erreginaren baluartean bankuak birjartzeko asmoa daukagu,
Kalbarioko bidea hobetzekoa ere, auzoetako kirol instalazioen hobekuntza lanak burutu behar ditugu, skateparkean hobekuntza lanak ere, BMX pistan ere hobekuntza lanak egin behar ditugu, eta diktaminatutakoan jasota dago koberturari gabeko eremuen soluzioak aztertzeko kontratazio bat egitea, hau Alderdi Sozialistaren ekarpenetako bat da. Euskara sailari dagokionean, euskaraz jardutean itzulpen gintzarako maleta teknologikoak erostearen beharra ikusi da. Ondarea balioan jartzeko, erdiaroko harresia balioestea, faroa balioan jartzeko proiektua idaztea, Urpeko arkeologiaren inventarioa egiteko Foru Aldundiarekin lankidetza proposamen bat jasotzen da. Errotarrien liburua egikaritzeko bultzada bat eman nahi da, eta Jaizkibelgo harrespilen ikerketarekin jarraipena emateko ere beste partida bat jaso da. Udala eta herritarren komunikazioa hobetzeko helburuarekin, bazen pantaila bat jartzeko helburua dago, gaur egun kartelen bitartez informatzen da eta pantaila bat jartzeko helburua dago, eta herritarrekin komunikatzeko APP zerbitzu bat ere kontratatzeko asmoa badago. Hondarribiko hainbat eragileekin lankidetzari dagokionez, Hitzarekin, Axeri elkartearekin, HSB Surf taldearekin, Eskubaloi taldearekin eta Pilota eskolarekin hainbat proiektu bultzatzeko dirulaguntza partida batzuk jasoak daude. Kultura ekintzak sustatzeko, hemen jaso ditugu kultur saileko ekintzak antolatzeko partida bat, jaietako programa burutzeko beste bat, liburutegiko ekintzak burutzekoa ere, eta besteak beste errege kabalgatako atretzoak berritzeko diru partida bat jaso dugu. Ekonomiaren sustapenari dagokionean, Hondarribiko Ostaleritza elkartearekin proiektuak gauzatzeko diru partida bat jaso dugu. Ingurumenari dagokionean, animaliak artatzeko zerbitzuan sakontzeko beharra daukagu, lege berria dagoelako. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko poste bat ere jarritzeko asmoa daukagu, eta eguzki plakak eraikin publikoetan jartzen jarraitzeko proiektua ere badaukagu. Mugikortasunari dagokionean, herri mailako autobus zerbitzua martxan jartzeko lanetan gaude, eta diru partida bat jaso dugu ahalko balitz aurten bertan martxan jartzeko. Amaiurgo Herri Museoarekin ere lankidetzarako proposamen bat EAJaren aldetik jaso dugu, eta jaso da kreditu gehigarri proposamen honetan, horrela diktaminatuz genuen. Opengela Mendelu bizi berritzeko bulegoarako ere partida handitu behar izan dugu, Eusko Jaurlaritzarekin ditugun elkarrizketetan dauden beharrei erantzuteko partida hori momentuz guk handitzea erabaki dugulako, eta alardearen inguruko lanketan sakontzeko ere jaso dugu diru partida bat. Esan beharra daukat, hauek direla aurkeztutako proiektu nabarmenenak, beste batzuren artean. Udaltalde ezberdinek aurkeztutako proposamenetatik amankomunean ditugun hainbat proiektu jasotzen dira. Lehen aipatu ditut batzuk, jasoak daudela talde ezberdinena, eta beste hainbat elkarrekin partekatzen genituenak egindako proposamen ezberdinen artean. Beraz, ulertzen dugu herri proiektu eta beharrak direla aipatzen direnak gaur hemen dugun kreditu gehigarri honetan. Ziur nago, hainbat proiekturekin aurten bertan hasteko aukera izango dugula, eta beste batzuk datorren urtera begira gauzatzeko lehen urrats garrantzitsua izango dela gaur hemen kreditu gehigarri hau onartzen baldin badugu. Eta azkenik gogoratu aurrekontu gehitze bat dela hau. 2024 ekitaldirako aurreikusitako proiektuen handitze badela eta Hondarribiko udalak dituen erronkei erantzutea ahalbidetuko duela. Aurkezpen hau eta gero taldeak sarrera erregistroan aurkeztu zituzten heinean egingo da beraien aurkezpena, eta EH Bilduri emango diot
hitza beraiek egin zutelako erregistro bitartez lehenengo sarrera. Beraz, Garoa? Bai, arratsaldeon guztioi. Guk egindako proposamenak zehaztu nahi dudana da, aurkezterakoan ez genula kontzeptua eta zenbatekoa bakarri zehaztu, baizik eta jakiten dagoeneko sail ezberdinetatik lanketan egiten ari zirela, gehiago izan dela ideia edo proposamena hori, txertatzeko aukera bazegoen, o aurretik ja aurreikusitako partideetan baitan sartzerikan ero bazegoen. Eta ordan azalduko dudanagatik, ulertzen dela gure zentzua, azken finean berdintasun sailari dagokionez eta jakiten teknikaria ere hasi berritan dagoela, gure aldetik egiten genitun 3 hitzaldirako proposamen, eta gure mahai gainean jartzen genuna zen gaiak, ez? Ordan lanketarako proposatzen genitun pornografia edo sexu hezkuntza, beste bat amatasunarekin lotuta, edota hirugarrena hilerokoarekin edo maskulinitate berriarekin zerikusia zutenak. Baina azaltzen genuna zen plangintza horren baitan txertatzeko azken finean denak orden bat izan behar duelako. Eta berdintasuna alorrean ere mahai gainean jartzen genuen Inesa de Gaxenez, bere egunean sorginkeriaz salatutako emakumearen historia berreskuratzea, eta ulertzen dugunez zeharlerrokoa delako emakumearen alduntzea, baina bada herri historia, bada ondarea, orduan, horre egin genuen proposamena, eta gure ideien artean zen, emakume honen tamainu errealeko panpin, eskultura moduko bat egitea, eta ordan aurkezten genuen ze aurrekontu egin ziguten meninatik, adibidez. Gero ere memoria alorrean aurretikan bazegoen ja partida bat, eta ez genekien oso ondo zertzagon ibilita zerrez, baina gure proposamena zen, eta Amaiurren egon ginenean oso ondo azaldu ziguten bezala, ze garrantzitsua zen idatziz gelditzea historiako gertaerak, eta orduan iruditu zitzaigun interesgarra izango zela Asisko Urmenetak, Amaiurren kasuan egin zuen komikia kontatzen Amaiurko gazteluarena, bere saga horretan jarraipena egitea eta Hondarribikaurako kasukoa egitea. Orduan, proposamena ideia hori egiten dugu eta galdera zen, dirua baldin badago, dagoenetik ibiltzen dugu, ez? Orduan gehiago ideia hori izan. Gero mugikortasunaren alorrean, udaleko langile mugikortasun plana egin dugu ere proposamen bezala, gero ere egin dugun lanketan, esan zaigun bezala, interinitate handia dago eta momentu honetan hau egiteak ez dauka zentzu handerik, ordan usten dugu baldintzak egokiak diren momenturako. Turismoan ere, gure ekarpena egiten genuena zen, eztabaidatu izan dugulako turismoaren inguruko ze datu gutxi biltzen diren egunean, eta iruditzen zitzaigun horren datu bilketa bat egitea interesgarri izango zela, eta gehiago egin prospekzio lan bat, simulazio bat, ze egoeretan egongo zen gure herria, eskuartzerik edo segun ze eskuartze egiten dugun. Ordan, kasu horretan, erantzun zitzaiguna zen, honen inguruko lanketa baia egiten ari zela ere, Bidasoa bizirikan eskutik, eta azkeneko multzoa, aipatutako bazen panela jarri nahi den horrekin ere, iruditzen zitzaigun herrian zehar, totenak eta panel, olako informazio panelak gehiago jartzea egoki zela, baina horrek eskatzen du aurretikan sistema informatiko guztiare aztertzea. Ordan, erantzun zaiguna da lanketa horretan dagola, hasiko dela bazetik, ordan, guzti horrengatikan adirazen nahi deguna da, hasieran esandakoa, gehiago zian ideia, proposamenak, ea txertatu altziren martxan dauden eginkizunetan, ordan, 52.000 euroko bueltako proposamena dira, eta atzera erretiratu egiten ditugu, ez dugu bozkatzea eskatzen. Eskerrik asko, Garoa. Hurrengoa sarrera erregistroan proposamenak aurkezten EAJ alderdia izan zen, beraz, zuena da hitza. Mi esker, alkate jauna. Zaldean denekeri, aurkeztuko izuet batez ere gure alderriak, gure udaltaldeak inditun proposamenak, zabaldu ditugu 6 arlotan,
hirigintzatikan Arrantzala auzoaren obra, sartu ditugu kopuru osua, udala bere proposamen, udalak ez, gobernu taldeak, bere proposamenean sartu beharrean kopuru guztia, sartu aurten gastatuko dena, beraz, erabat ados, eta onartutzat hartzen dugu proposamena. Gero ere, beste proposamen bat ere onartu digute, batez ere Kanpandorreko pararraiosa o tximiso ratza aldatzeko proposamena, bai kontratu txikiz denez, esan digute, misi lantzea pixkat gaia, eta gero segurtasunaren gatik, aurrera ingo dugula, hala gelditu ginen bileran, gero mugikortasunen gatik, guk eskatzen genuen lurpeko aparkalekuaren proiektua bai Javier Ugarten, eta gobernu taldetikan beraiek esan dute, induzketak ingo dituztela 6 plaza, baina, aparkalekuaren ideia, erabat ados gaude, agian kokapeneakin ez, baina atzo irratien ibili ginen, jarraitzen pixka bat, atzoko irratiko saioan la misión moral del urbanismo eta zelbitate legearen ikusirik, gure aldetikan ikusten dugu, hori dena betetzeko, leku erosona eta kokapen hoberena Javier Ugarte dela. Baina, hori aztertzeko dago, misi ikusi beharko da induzketa lan horiek zer emaitzak emate dituzte, zen zati bat eginda, eta bigarrena haren aurrean. Eta orduan eskatzen genuen proiektuaren idazteko partida bat. Orduan, hau ez da hartu. Gero, gizarte aldetikan, gizarte zerbitzutako arloan, gizarte zerbitzutako bulego berrien laneak astea, guk ere kopuru osua jarri dugu, eta udal gobernuak bere proposamenean txertatu du aurten gastatuko duen zatia, beraz ere onartzutat hartzen dugu. Gero, bizirik eta euskalduna den herri honein, hemen daukagu lantzeko gaia. Ez dago proposamena, kopurua onartuta, baina proposamena ne ustez baiet, udal lokalen bat, o hezkuntzako lokalen bat, herri eragilek eta elkarteak erabiltzeko aukera izan dezaten, zerraiek aldatzea, APP-en bidez beraiek erabiltzea, ofizinako bulego ordu horietan batez ere erabiltzeko, bai korotako ensaietako, bai bizilagunen elkarteetako komunidade bilerak, edo kirol elkarteetako bilerak egiteko. Adibidez orain hezkuntza tala ikastetxean adida egiten berrikuntza bat, uste gelditzen dela 250 metroko areto handi bat, eta baiaren esiaren onduan gelditzen dena, eta hori landuta, gure ustez, interesgarria izango zen. Baina hortan gelditu ginen, elkartu ginenean, aztertuko zela gaia. Ondarri atzegina izenarekin dakagu jarrita kale-eskale proiektu berria, hortan kale-eskale proiektu berri horretan dakagu jarrita Arkol, Pasaia kalea, Mendelu ingurua eta Igerbideko Oliden izendako kale hori, batez ere 4 eremu horiek, izango ziren kale gehiago dena batuta, izan dute gobernu taldetikan aurten Pasaia kaleko proiektua aurrera emango dela, posten digu, penak elitzen gera, beste agian loteska eginda ingenezakela beste auzo horiek, baina Pasaia kalekin gustatuko litzaiguke, proiektuaren ideia lehenengo pauso horietan parte izatea, bai batzordean, edo bai bilera batean gutxienez gure ideiak zeintzu die kale hortakoz. Bere garaian landu genitun, eta gure ustez, interesgarri izango zen, gutxienez bizilagunekin landutako idei batzuk mahai gainen jartzea. Beraz, hemen zati bat, eren bat hartuta dago. Gero, nortasun eta ondare azken arloan, badakagu Santelmoko induzketa arkeologikoak azteko kopuru bat, haunditzea, batez ere aurrekontu nagusietan bazeduen 100.000 euro, esan digute, misio horiek gastatuko diela, eta orduan ondo ikusten dugu kantitate hori martxan jartzen balin bada, eta gero aipatu den moduan alkate jaunak Amaiurreko herri museoare ekarpen bat 5.000 eurokoa, beraiek aurkeztu ziguten proiektu bat hango bisitan, beraien museoa, herri etxe hortan
erakusketa gela batzuk egitea eta aportazioa behar zituztela, eta iruditzen zaigu interesgarria 5.000 eurokoiek lantzeko. 5.000 horiek lantzeko komeria badaude, legalki nola egin dezakegu, da, bilatu beharko dugu denon artean bidea. Zuen proposamena behiratzen, ikusten ditugu proposamen interesgarriak. Lehen aipatu didua moduan, batez ere aparkalekua kokapenen ez da leku bera, baina dago txertatua, Arrantzala osoa, garrantzia handikoa, 3 milioitarriko proiektu horren zati bat, lehenengo zatia sartuta dago, martxan jartzeko obra eta esleipena martxan jartzeko. Pasaia kaleko proiektua ere bertan dago, guk ere hortan geneukan. Muliateko bulegoak gizarte zerbitzuentzako ere zati erdia jarri da, 53%. Eta gero ere, interesgarri iruditzen zaizkigu, partida asko dire batez ere gehitzen dienean hasieran mantenu lanak, argiteriak, kulturakoa deigarri egiten zaigu, bere garaian aurrekontu orokorretan jarri zen kopuru ia bera da, erdizka, kontutan izan behar ditugu, aurten gaurko egunarekin gaur azken dekretuan kulturaldetikan daude 24.000 euro gastatu dena Amaiur azken gaztelua eta azken portuaren ekimenean gehituta daude, eta bertan orain arte gastatu ditugu kultura ekintzetan 457.234 euro. Orduan, iruditzen zaigu urtea bukatzeko, gaur maiatzako 30 izan da 360.000 euro agian eskaz gelditzen diela. Baina, ikusiko dugu, abertze ekintzan egiten ditugun. Zeren hor badaude beste ekintza potente batzu, 260.000 euro jaietakoak, eta gero badaude musika jaialdia egiteko ne ustez 300 zeuden, 200 kendu dire, 100 gelditzen dira. Orduan uste agian justo geldituko dela, horiena gastatzeko. Eta ere eskertzeko da, Muliateko zubia bertan sartzia. Faltezen azken informe sektorial aurarena iritsi da, 2022ko bukaerako proiektu bat geneukan hor mai gainean, eta horren arira posten digu, Muliateko zubia, Botik aldera faten den hori, Otudeleneara faten den hori, bertan egotea. Gero beste guztiak dire herrikoak, eta ere posgarria da, San Nikolas Baluarteko lurrak horko 182.000 euroko partida hortan, hori ja gauzatua dagola, ja nahiko aurreratu daude negoziaketak, eta posten digu, bere aurreko urtean 500.000 euro jarri genitun, eremu handia gorezteko kopurua, baina, zatizka egin den hortan, bare zoriontzeko moduko ekimena. Gehiago geneukan, agian arlo guzti jartzean, baina, zatizka hartzia ere bai, hola ibili gera urtetan, eta alden bitartean, gustatuko litzaiake, urrengo aurrekontutan gehiago sartzia. Gure ondarea berreskuratzeko. Eta hau ikusirik, gure aldetikan ere gure proposamena ia osotara barruan dagoenez, ere bosketarekitan kentzen dugu. Beraz, mila esker alkate jauna eta gobernu talde guztiari, gure ekarpen guztiak, ia guztiak bertan daude. Gero da baino aurre egiteko moduan. Mainoak ez dakite ongo diren edo ez, baina txanda Alderdi Sozialistako ordezkariari emango diogu orain. Sí, arratsaldeon, buenas tardes y gracias. Errepaso bat egingo dut, zeintzuk izan diren gure proposamena kredituak aldatzeko langilerian kontratazioa zen alde batetik teknikari bat kontratatzea, batez ere diru laguntzak beste administrazioetatik datozenak, eta beste pertsona bat kontratatzea ere izapide digitalak egin beharreko kontuan, batez ere horretan behar bezain ondo moldatzen ez diren pertsonentzat, mugikortasunari dagokionez 500.000 euro lirateke herri barruko autobuserako, baina azaldu digutenez oraindik partida txikiago bati baino ezin zaion heldu, hori baino ezin delako gastatu, ezin dugu besterik ezan horren gainean. Beste proiektu bat geneukan, Javier Ugarteko aparkalekurako etxe bizitzari dagokionez,
errepikatuta geneukan, udal aurrekontuetan proposatuta geneukan, gizarte larrialdetarako etxe bizitza bat erostea edo bigarren eskualdaketako etxe bizitza bat, eskatzen genuen ere eguneratzea ikerlan bat Hondarribiko etxe bizitzen ingurukoa egokitu alizateko politika publikoak, alor honetan egin beharrekoak, eta gero diru laguntzak, alokairurako 250.000 euro, gero 60.000 euro ere gorde ditugu, eta nahi genuen proiektu bat egitea Solbezetik parte zaharrerako egogailurako, baina saldu digutenez, hori aurrerago egin beharko da, plan orokorraren mendean dagoelako, hiritartzeari dagokionez, eskatzen genuen berriro jarlekuak ezartzeko Gernikako Arbola plazan, argiteria ere inguru berekoak, gero espazioak egokitzea karabanetarako Hondarribi barruan, eta beste 100.000 euro geneukan muliateko zerbitzu sozialetarako. Ikerlan bat nahi genuen egitea egokitzeko Emilio Zazetako udal lokal baten gizarte etxe bat egiteko, eta horren ikerketa hainbat urte egiten bada parte zaharreko galtzadarriak zaintzea eta Gipuzkoa plazako harriak ere bai, egokitzea beste espazio batzu txakurretarako, kakak biltzeko poltzekin ere bai, eta gero beste azterlan bat gobernu taldeak onartu diguna, konpondu alizateko udalerriko beste leku batzuk oraindik helmen mobila ez dutenentzat, hezkuntzari dagokionez gu bagen euskan diru laguntzak errepikatzen duguna hainbat urtetatik ezin dela, diru laguntza horiek azaldu digutenez beste laguntza batzu daudelako eskola materialak erosteko Jaurlaritzaren aldetik, eta kontzeptu beragatik ezin direla eman, baina guk ez genuen oso ondo ulertzen Irunen gertatzen delako olako diru laguntzak, baina hala ere badute udal laguntza, eta kirolei dagokienez 11.500 euro txalupa bat erosteko HS2 taldeari. Eta liburutegiaren aldetik planteatzen genuen etxezetzeko liburutegi zerbitzu bat mugitzeko arazoak edo mugikortasun murriztua dutenentzat, baina esan digute badutela liburu digitalen zerbitzu bat eta holako herritarrek eskuratzea badituzte aukera horren bitartez. Eta planteatzen genuen ere artxiboari dagokionez dokumentazioa berreskuratzea partida bat oroimen demokratikorako eta argitalpen txiki bat egiteko Hondarribiko kroniken gainean, zenbait espediente jasotzea ere bai, eta atal horretan kulturari dagokionez planteatzen genuen ere eskultura bat egitea arrantzalearena, hor atzeroarena dagoen moduan parte zaharrean, eta gero jauregia erosteari dagokionez badakigu ez dela posible, eta zerbitzu edo gizarte zerbitzuetan esaten genuen bainualdi egokituaren zerbitzua behin eta berriro eskatu duguna, kafetegia jartzea ere erretiratuen etxean, eta beste proiektu bat dago, aurreko gobernu taldeak neurri baten erosi ziguna, eta zen seinale bereziak pitogramadunak jartzea espektro autistako lagunentzat edo bestelako arazoak dituztenak, piktograma sistema hori oso ondo datorkie beren burua kokatzeko, uste dugu oso proiektu horreza dela eta interesgarri gerta daitekeela hori egitea. Edukiontziak ere nahi genituen jarri plastikozko tapoia jasotzeko helburu lagunkoiekin, gero puntalean ikusita daukago arazoak egoten zirela, eziekin
abian jarri nahi genuen WhatsApp zerbitzu bat udalarena edatu alizateko udal informazioa, behin eta berriro eskatu dugun proiektua da, eta zabaldu nahi genuen ere mendi zerbitzua mugikortasun murriztua duten lagunentzat, eta hori da dena. Noemi, jakina den bezala eta batzordean diktaminatu zenez azken finean zeintzuk izango diren proposamenak, ongi badirotzuzue replikarako bigarren txanda bat egingo dugu, laburxeagoa albada, 5 minutukoa planteatu genuen eta hasiko gara EH Bildutik, EAJ, Alderdi Sozialista eta azken irakurketa egingo dugu, bale? Aurrera garoa. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko berriz ere. Nik uste argi gelditu dela, kreditu aldaketa honetan ekartzen duguna oso zerrenda luzea dela, anitza, arlo askotakoa, behar ezberdinak kontutan hartuta, eta azken finean, agintaldi planean ere jasotako norabidean. Guk uste dugu bultzada handia ematen zaiela herrian dauden beharrei kreditu aldaketa honekin, badauzkagu ja aurretikan beste 29 milioi, orain gehi 6 milioi, sentsazioa da, ez da, denetan atzeratuta gelditu diren edo ataskatuta gelditu diren gai askori, bultzada emango zaiela, eta horrei bultzada emateko asmoa badagola, beraz, ongi etorria eta lehen bailen jarrai dezagun lanean. Eskerrik asko garoa, EAJaren izenean. Gonzalo. Bai. Gracias, alcalde, por cederme la palabra. Eskerrik asko alkate jauna, hitza emateagatik. Berriro gaude hemen aurrekontu aldaketa 2024ko gobernu taldeak aldaketa bat aurkeztu digu, ia 6 milioi 100.000 euro beste aldaketa aurrekontukoaren aldean. Ez dira kontu zail osoak edo konparatu behar badugu, egin behar dugu banaka, begiratu behar dugu 3 milioi gehiago igo beharko lirateke, ia 10 milioi lortu arte, hori konparatuko bagenu 2023koekin. Aztertu ondoren kontu zail guztia gobernu taldearena, konturatu gara duela 6 hilabete alkate honek etzuela egia esan. Garai hartan adierazi baizuen benetako aurrekontuak zirela errealak eta urteko gastu guztia jasotzen dira eta denak egikaritzeko modukoak, baina azten bagara aurrekontu ikusiko dugu aurrekontu aldaketa ondartzako aurrekontua, animalia jasotzea, etxe bizitza, puntalekoa, seinaleak, bide berriak, artapena, instalazio elektrikoak, hiri altzariak, zerbitzua txingudukoak eskualdatzea, konponketak, liburutegia, ezerlekuak, liburutegiko jarduerak, kirol jarduerak, eta beti bezala kulturakoak jasotzen dira, hasieran kalkulatzen ez direnak, edo ez dira ondo kalkulatzen, eta dira 360.000 euro, eta horri lotu behar dizkiegu beste 450.000 euro inguru, eta horri lortu behar zaizkio aurrekontuan lehendik jarritako 100.000 euro, eta azkenean 2006 barkatu 260.000 euro eukiko genituzke, eta orduan aldaketa handia gertatu dira. Beste kontu zail bat deigarri 18.000rekin alardeari dagokionez, eta orain ematen du 50.000 euro gehiago ekarri behar ditugula, eta ez dakigu zertarako diren proiektu baterako edo zertarako. Kontu zail horiek guztia 2 milioi euro egiten dute, eta ez ditu sartu nahi inbertsio partidak, zeren horietako batzuk badaude 2008ko erdi aldera, eta ez dakigu egikarituko diren, beraz, azaroan
alkateak zeinbait helburu ezarri zituen 2024an egin beharrekoak, etxe bizitza egitea, bidegorri zarea osatzea, San Telmo Gazteluko lanak esatzea, Hondartzako kiroldegi, udalak berak eramateak, Kasino Zarreko kafetegia abian jartzea, eta ez dugu ezer ikusi iaia urtearen erdian gaudela, eta aurrekonturik handiena daukagula, 15% gehiago aurreko urteetan baino, 29 milioi. Harria jaso zituela dirua biltzeko, lortzeko kantitate hori behar bada, hasi behar zenuke harrian mugitzen proiektuak osatzen joateko, esan zenuen, erronka handia, eginkizun handia zela 100% betetzea eta aurrekontu bat dela tresna bat aurre ikusteko, baina oinarria dela egikaritzean eta egiten dugun aurre ikuspenak ez duela ezertako balio, asmatzen espadugu hori dena, mamitzen, zeure hitzak dira, kreditu aldaketak, udal honetan oso handiak zela, zu zeuk esan da 150%koak zirela, edo iaia 150%koak, aurreko legealdietan ondo iruditzen zaizki kritikak egiten badira ikuspegi horretatik, eta batez ere zuk orain daukasun aulkitik, kritikak egiten badira, gero norberak egin behar ditu. Aurre ikuspenik ez badago zure gobernu taldearena, orain beste 6 milioi gehitu behar ditugu, iaia 10.000 euro dira, aurreko urteekin konparatzen badugu, orain arte egon den aurrekonturik handiena, 29 milioikoa, ez dugu aurrekontu zailik Damarriko etxeak esaterako gauzatu alizateko, ez dugu ere zailik ikusten adineko entzako apartamentuak edo etxeak egiteko muliaten, beste proposamen batzuk ere ikusten ez ditugunak urtebete joan bada ere. Eta 2023an konparatzen badugu, iaz aurrekontua zen 27 milioikoa eta orain 39 milioi. Baina horretaz aparte, sareetan ateratzeaz aparte, hiria ez dago berdin. Lehen genituen arazo ez gain, orain baditugu beste batzuk ere. Kiroldegia, garestiagoa, lorategiak ikusi behar ditugu, ikusten dugu kalitate aldetik hobetu beharra dagoela. Hiria zikinago, aparkaleku gutxiago, beraz eskatzen dut hausnarketa bat egiteko udal talde guztiak hemen ordezkaritza daukagunok, eta talde moduan Hondarribi maite dugunez, denontzako Hondarribi bat, inolako salbuespenik gabe, ez dugu atzera begiratu nahi, eta geure botua abstentzioa izango da. Ekarpenak gustatu egin zaizkigu eta kreditu aldaketa, baina ezin gara bat etorri negoziatzeko moduarekin. Geure proposamena aurkeztu genuen maiatzaren 3an. Jesarri egin ginen maiatzaren 10ean, ostiral batez, arratsaldeko 4etan, eta 2 lanegun pasa ondoren deialdia egin ziguten Ogasun batzordean maiatzaren 16an, beraz etzegoen aldaketetarako eta ezer egiteko inolako aukerarik, geure botua beraz abstentzioa izango da. Gustatzen zaigu aurrekontu aldaketa eta gustatuko litzaidake hausnarketa hau denon artean egitea. Guk esan behar genuena jarraian da prozedura ez zitzaigula gustatuko. Negoziatzen direnean edo egiten direnean kreditu aldaketak uste dugu aurrekontuekin bezala geure iritzia udal gobernuak aurreratu behar luke proposamena oposizioko taldeek beren ekarriez egokitu eta osatu alizateko. Orain kontrakoa gertatzen ari da. Lehenengo eta behin. Esaten nuenez, dokumentua aurkezten proposamen guztiekin oposizioko taldeak izan dira. Egin behar izan dugulako iaia itxumustuan, gero udal taldearen proposamena dator, hor txilindroa erabilita zapalduta uzten gaitu esan da gure proposamenetako batzuk jasota daudela. Gu fede honez pentsatu behar dugu
antzeko diagnosia egin dugula, bat etorri garela eta positibo eta batzutan etortzen gehielako diagnosia egiterakoan gure udalerrian, baina ez dakigu zenbateraino proposamen horietako batzuek balio izan duten gobernuaren dokumentua osatzeko jokabidea esan behar dugu ezegula gustatu, baina legala da. Baina norobea gobernu taldea oposizioan egon bada ulertu behar lukete nola sentitzen gara, nola ikusten dugun kexu agertu ginen aurrekontuetan eta horrela jarraitzen baduzue, naiz eta askotarako balio ez berdin jarraituko dugu. Kexuka eta protestakan geure aldetik prozedura beti erabili izan duguna lehen geneukana onena bermerik handienak ematen dituena hasierako proposamena uste dugu gobernu taldeak aurkeztu behar duela, berak ezarri behar duelako ze gastu kantitatea, gero kontzeptua gobernu taldearenak eta oposizioko taldeenak errepikatu egiten dira zenbait kasutan eta ez daukagu inolako aukerarik ekarpenak egiteko. Alderdi sozialistak jakin genuen egun berean, une berean, batzorde elkartu zenean, eta berriro esan nahi dugu jakin nahi genukela, lehenago jakin nahi genukela geure proposamenak osagarri izateko eta ez gauza bera berresteko. Guk 32 proposamen aurkeztu genituen, 2,5 milioi iaia, hori egin nahi izan dugun geure aukerak, ahalik eta lanik osoena egiteko proposamenak gobernu taldearenak batzuk jasota daude talde sozialistarena, esaterako hiri barruko autobusa, kontu zailak desberdinak badira, azalpenak oso ondo ulertzen ditugu, eta gero aurrekontu zail bat jartzea zerbitzu sozialetako instalazio berrietan, hori ere gobernu sozialistak ikusi zuen aurrekontuetan, jaso egiten du gobernu taldearen proposamena, gizarte larrialdetarako pisu bat erostea, hori puntaleko haurtzaindegikoa egokitzeko partida bat, eta aurrekontuan proposatu dugu ikerlan bat telefono mugikorren estaldura osatzeko, eta bat gatoz parking proiektuarekin, baina proposamenak desberdinak badira ere, baino egokitua, erretiratuen etxeko kafetegia zabeltzea, eskatu dugu teknikari berezitu bat, diru laguntzez arduratuko dena, beste erakundena, gobernuak ikusi du, bidazoa aktibaaren bitartez egiteko aukera, eta badago aurrekontu zail bat oso ondo ulertu ez duguna helburu aldetik 50.000 euro horiek alarderako, esan digute neurri baten hor egon litazkela bitartekariaren joan etorriak, bidaiak, baina oso kantitate handia da, eta hor batzordean azalpena eskatu genuen, etzen zehaztu, edo guk ez genuen erantzun argiri jaso zertan erabiliko den diru hori. Beste proposamenak, talde sozialistak egindakoak onartu ez direnak aipatu izan ditugu lehenago, eta jarraitzuko dugu hauek onartu ez diren guztiak aurrekontuetan 2025an aurkeztuko ditugu, uste dugulako lagungarri izango dira gure hiria sostengagarriagoa eta jasangarriago izateko, eta azaldu dudanaren aldetik eta berriro ere prozedura ez zaigula gustatzen berretzita abstentziora joko dugu, uste dugulako proposamen batzuk oso onak izan direla, gobernu taldeak proposatutakoa onargarria dela, baina gaitzetsi dizkiguten batzuk uste dugu ere onak izan litezkela Hondarri bitarren bizi modurako, eta espero dugu hori dela gure helburu nagusia, herritarren bizitza hobetzea. Bueno, hemen hitz egin dugun kreditu gehigarri hau 6 milioi euro terdiko kreditu gehigarri bat da, eta herritarren beharrei erantzuteko ekarpenak dira guztiak. Udal osoaren kreditu gehigarri bat dira baldin eta bozketan onartuak izango badira. Behintzat,
Nabarmentzekoa da alderdi ezberdinek proposatutakoen artean hainbat proiektu partekatzen direla. Arantzale auzoko obra, gizarte zerbitzutakoa, herri mailako garraio publikoa, hainbat kale hobetzeko proiektua, lehen aipatu den bezala Pasaia kalekoa, aparkaleku beharrei erantzuteko azterketak, bainu egokituko zerbitzua martxan jartzea, eta bar, zuek ere aipatu dituzuten bezala. Eta proposatzen diren beste hainbat jada aurrekontuan jasota daude ere, eta lantzen ari garaia. Etxe bizitzen inguruko azterketa, turismoaren inguruko azterketa, Santelmoremuko induzketak, Laboaizetako argiteria, Bonodendarena, Kasino Zarreko kafetegi zerbitzua izateko idazketa prozesuan gaudeia, Udalua txapa martxan dago ja, dirulaguntzak kudeatzeko teknikariarena ere prozedura martxan dago, eta bar. Beraz, gaur proposatu den aurrekontu aldaketak udal gobernu taldea jakinarazi duen legealdi programari barkatu erantzuten dio. Eta pozgarria iruditzen zaigu jakitea proiektu amankomunak baditugula udal talde ezberdinok. Hasieran aipatu dut, udalean gauden ordezkariok egineko lana eskertzen dudala. Izan ere, bakoitzak eginiko proposamenak ikusirik, ez legoke eztabaida handi egitan sartzeko arrazoirik. Orain, entzundako valorazio batzuk, nire ustez nekez ulertu daitezke ikusita hainbeste proiektutan adostasunak baditugula. Eta nik uste dut herritarrek adostasunak eskertzen dituztela desadostasunak baino gehiago. Eta prozedura izatea eztabaidagune nagusia, aurkezten diren proiektuak egokiak badira, zergaitik hainbeste gatazka prozeduran. Lehendik ezarria zegoen prozedura etzen balekoa. Abotsan hitzek bezala alderdi sozialistak eta EH Bilduk ere kritikatzen zuten udal gobernuaren prozedura bai aurrekontu eta kreditu aldaketetan. Prozedura aldatu da eta orain ere baten batek ez du gustokoa. Aintzinagokoa nahiago da, edo kritikatzea da helburua. Rodilloarena hemen entzun da behin baino gehiagotan. Eta orain egiten den prozedurak azkenean jasotzen duena da ekarpen zabala guk badakigu eta ezarri dugu legealdi programa bat. Eta legealdi programa horren baitan lantzen ari gera proiektuak eta horretarako osatzen ditugu aurrekontuak. Ez dut uste inori harrituko dionik hemen egin diren ekarpenak. Edo bakarren bat agian baina denak daude lerrokatuta legealdi programa batekin. Eta besteen ekarpena jasotzen dira eta txertatuta daude ulertzen dugu gaur hemen bozkatzera goazen proposamenean. Guztion artean egindako kreditu gehigarri bat da, edo aurrekontua azaroan onartu zen ura. Guztion artean, talde guztiok ordezkatuak sentitzeko moduko proposamena dela iruditzen zaigu. Nik ere esan ezake prozedura aldetik aurkeztu diren hainbat proposamen jada aurrekontuan sartuta daudela adibidez, azaroko aurrekontuan sartuta zeudela eta onartuta zeudela eta berriro proposatzen direla. Edo egiten diren kopuru proposamenak ez direla egikatitzearen errealitatearekin egingarriak, lehen aipatu da, urteko gastua proiektu osoarenarekin alderatuta, egingarria dena da urtero gastatu daitekena, eta horregatik urtean hitzeko inbertsioak egiten dira, eta horrela jaso beharra dago aurrekontuetan, edo beste hainbat gai. Baina nahiago ditut Ezkerroneko hitzak izan. Bai agotxan hitz, EAJ, Alderdi Sozialista eta EH Bilduri eskerrak eman nahi dizkiet egineko lanagatik eta egineko proposamenengatik. Eta politikaren testu inguru honetan bakoitzak atera daitzala bere ondorioak, ni behintzat pozik nago egindako prozedurarekin, egindako lanketarekin, agian ohitu beharko gara, baina uste dut horrela askoz ere hobe erantzuten diola herri proiektu batzuei, herritar ordezkario garen aldetik partekatzen ditugunean eta denon artean proposatzen ditugunean. Beraz, mila esker guztioi.
Ongi baderitzo zue, bozketara pasako gara, diktaminatutako 8/2024 zenbakiko aurrekontu aldaketa kreditu gehigarri bidez onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak eta abstentzioak, gehiengoz onartuta beraz. Hurrengo puntua hiri eta lurralde antolaketa batzordetik dator, laugarren puntua, Kai Berria 78 HE-ren sareen biltegiko pabiloiaren xehetasun azterketa behin betiko onartzeko proposamenari dagokiona eta ez ditxuri emango diotitza. Mila esker Igor, arratsalde on guztioi. Igorrek esaten zuen bezala, gaur aurkezten den xehetasun azterlan honen xedea da kofradiak duen arazo bati soluzio ematea. Izan ere, Kai Berrian sareentzako biltegi bezala erabiltzen den eraikina zaharkituta geratu da, espazioa txikia dute, eta beraien funtziotan gatazka handiak sortzen dizkie. Eta beraz, proposatzen dutena da, oraingo eraikina dagoen lekuan, eraikin berri bat egitea, oinplan zabalagoa duena. Hau dela eta, pixka bat kokatzeko, esan nahiko nuke, Kai Berriko eremu hori ordenatzen duen plan berezi bat dagoela, 98. urtean onartutakoa, eta plan berezi horren arabera, naiz eta aurkezten duten proiektuak ez duen eraikigarritasuna handitzen, de hecho, zertxo bait jaisten duen, oinplano zabalagoa edukitzerakoan, behartuta daude xehetasun azterketa hau aurkeztera. Gainera, esan beharra dago ere, ez dela lehenengo aldia, kofradiak arazoak dituela sareen bai konpontze eta biltegiratzearekin, eta 2017an ere beste azterlan bat aurkeztu zutela, eta orduan egin zutela bigarren eraikin bat, eta lehenengo eraikinetik sare konpontze funtzio hori bigarrenera pasa zuten, pentsatuaz lehendik zegoenean biltegira bideratzearekin nahikoa izango zutela, baina ez da horrela izan. Izan ere, azkeneko urteetan, sareak asko handitu dira, 10 tonako sare eta hitz egiten ari gara, eta duten eraikina, ez zaila balio. Hau horrela, kofradiak bere burua behartuta ikusi du, Pasaiako beste biltegi bat alokatzera, eta gainera saren garraioa bera ere, arazo bat da, ezin dute errepidez egin, eta barkuan eramaten dituzte, honek eragiten dituen, bai diru galera eta gestio arazo guztiekin, ezta? Beraz, hau honela, beraiek planteatzen dutena da, oraingo eraikinak 2 solairu ditu, eta beraz izango zen hori dagoen lekuan, berri bat egin, esaten dudan bezala, oinplano zabalagoa, baina solairu bakarrekoa, eta hor bai moldatu ja sareak bertan biltegiratzeko, eta kudeak eta arazo guzti horiek bertan konpontzeko. Beraz, egia da, arazo nahiko kafkiano baten aurrean aurkitzen direla, eta horrekin jabetuta prozeduran gainean ibili gara, eta, zuek ikus dezazuen 2022 abenduan hasi zen prozedura, proiektua sartu zuten, eta hasierako onarpena dekretuz eman genion azaroan, egia da hasierako onarpen hori beste sektorialetara, hau da beste administrazio batzutara bidali behar dela, hor ez dago gure esku, sektorial horiek noiz erantzuten duten, baina, egia da ere desente ibili direla, eta haiek egindako ekarpen guztiak jasota, pasaden astean, sartu dute proiektu berria ja, haiek egindako, sektorialek egindako proposamen guztiekin, eta batzordera eraman genuen udal arkitektu Andrearen aldeko txostenarekin, eta gaur udal batzara dakargu onartzera. Beraz, azte 10 eguneko buelta honetan bidea eman diogu. Uste dute, batzordean ala gertatu zen, alderdi guztien aldeko bozka jasoko duela, izan ere, nik uste dut denok jabetuta gaudela, beharra benetakoa dela, eta horixe, mila esker. Eskerrik asko ez ditut taldeek zerbait esatekorik. Josu? Bai, ezan bakarrikan, hau proiektua oso proiektu interesgarria da, ez da berria, zaharra da. Lehenbiziko lanak egin ziren sare konpontzeko edifizio hori zala eta ez zala, orain dela
lau bat urte, 5 urte. Oso garrantzitsua izan zen hura, porque azken finean emakumearen lanak, han zeuden benta inguruan, bere hotzakin, situazio nahiko penagarrekin. Sare konpontzeko edifizioa intzanean, ikuste zen baita ere, bigarrengo objektiboa izango litzatekela, sare konpontzeko edifizio hau. Arrazoia izan ditu, porque azken finean sarea onditu egin dira, eta sareak, pasaira jute ziren, kamioa eramaten duten, barkoz jun, etorri, eta neketzu itezan arrantzalentzako. Guko alde hortatik beti izan dugu, gure nahia gauzak arrantzaren inguru munduan errasteko gauzak, eta nik usten dugu proiektu hau beharrezko dela. Nik usten dute lehenagotik posibili izan baldin hobe, baina, jake hoain dauden, zuzentzen dugu. Edifizioa egia da, zaukan problemak sareakin, zareak humedade handiakin, bere garaian edifizio bintzan emakumeak konpontzeko sareak, baina hor problema zeuden, berotasuna zeola, eta gusten dugu oso elementu importantea dela sarea hori saia hau egitea. Eta gure boto aldeko izango da. Eskerrik asko. Bai gogoratu, lan hauek irauten duten bitartean, herritarrek ere bereziki hasierako tartean, sufrikutuko ditugula kamioien joan etorriak eta molestoa obra asko izaten diren bezala trabak eragingo dituela eta pazientzi pixkat eskatuko dugu, baina bakoitzaren iritzia jakiteko ongi badiritzozue, laugarren puntu honen bozketara eramango dugu, aldeko bozkak. Aho batez onartua beraz, eta nortasuna sendotzeko batzordetik 5. puntua dakarkigu Hondarribiko udalean euskararen erabilera normalizatzeko 2023-2027 plan estrategikoa onartzeko proposamena eta Garoari emango diotitza. Eskerrik asko, Igor. Bai, esan dezun bezala, gaur ekartzen duguna da udalarekin lotutako euskararen erabilera normalizatzeko plana. Udalaren plan estrategikoa da. Martxoan ekarri genuen herri mailan euskara sustatzeko plan estrategikoa, eta gaur ekartzen duguna da udalari begira. 7. da, azken finean bide bat egin delako, eta orain artean egin dena horreri gehitzera dator. Komentatu nahi dudana da, gaur ekartzen duguna, nortasuna batzordean zinegotzi guztiei eskaini zitzaiela aukera lehenengo eskutikan informazioa jasotzeko, langileekin ere kontrastatu degula eta bere berri eman zaiela, maiatzaren 9. Aipatzeko eta esan dudan bezala 7. plana da, ordan lan handia eginda, udala euskalduntzeko azken urte guzti hauetan, eta horren ondorioz, momentu honetan, 10 langileetatik 9 gai dira bere zerbitzua, bere euskaraz emateko, ahozkoaz ari naiz bereziki. Eta 10-etik 8 jaisten gara idatzizkoaz ari garenean. Baina plan honekin eman nahi duguna da, beste salto bat, azkenean euskara ere lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza izateko. Euskara presentzia gehiago izateko udalaren barruan. Eta iruditzen zait garrantzitsua azaltzea zergaitik, zergaitikan urrats hau. Alde batetik da, Eusko Jaurlaritzak eskatzen digu, aldiro egin behar degula, eta dekretu berriare badaukagu, egin behar dugula 5 urteko plana nola egiten dugun euskararen presentzia handiagotu gure udaletan. Ordan, Hondarribiko udala ere horreri erantzun behar dio. Bien, badago beste puntu bat oso garrantzitsua, eta da, SIADEKorekin eginda lanketa hau, eta 2023koa bukatu zutenean diagnostiko bat esan ziguten zein den Hondarribiko udalaren errealitatea. Eta gaur ekarri nahi ditut 3 datu pixka bat ulertzeko. Eta lehenengoa zer da, lan bileretan euskera erabiltzen da 67%. Harremanet informaletan langileen artean jaisten da eta 64%koa da. Baina aldiz, beste erakunde publikoekin udal langileak hitz egiten dutenean, portzentai hori igotzen da 68%. Hau da,
udal mailan egiten den euskara maila handiagotzen da beste udal batekin, aldundiarekin edo harremanetan gaudenean. Horrek erakusten diguna da gaitasuna benetan badagola euskaraz gehiago egiteko. Eta hirugarren arrazoia da, UEMako kide egin garela. Bai, jarri nahi dudana da mai gainean, eta azaldu genuen bezala, UEMA bereziki sortu zen udalerri euskaldunak, beraien komunitatea da, gu parte horren gara, eta lehentasuna da euskaraz aritzea. Baina gu ez gaude realitate horretan. Gure realitatea badago elebitasuna ere nagusi daukagula eta erderaren nagusi dela. Orduan, plan honetan jasotzen dena da euskarari lehentasuna bai, baina elebitasuna ere baita ere. Zergaitik azken finean behar degulako euskaraz ez dakiten udal langile hoien eskubideak bermatu eta baita ere udal zinegotziena. Beraz, UEMako kide bagara, norabide horretan nahi dugu, baina badakigu nondikan abiatzen garen. Eta nola mundu honetan dena kuantifikatu eta neurtu egin behar den, euskara plan hau Eusko Jaurlaritzak ere kuantifikatu egiten du eta egoera bakoitzari zenbaki bat jartzen dio. Eta orduan, zenbaki horren baitan, baldin bagoaz, 1000 puntutako eskala batean, orain artean Hondarbiko udalak zaukan puntuak eta bat zen, 578koa. Esan dezakegu, 5,7 puntu bat 10ko eskalan. Eta plan honekin egin nahi dugun saltori, jauzi hori, handia da, 814 puntutara iritsi nahi dugulako. Hori da, jartzen garen helburua badakigu, topatuko gara zaitasunekin, egin beharrekin, baina ikusten duguna da aurrera jotzeko, pixka bat aurrera ere markatu behar dela, eta bereziki langilei esaten genuen bezala, hemen dena ez da papera bakarrik jasotzea baizik, eta nahi duguna da hori egiterakoan posible izatea, ez? Eta ordan nola egiten dugu hori posible? Aurrikusi dira bereziki hiru ardatz, 3 palanka, esateko lehenengo da lidergoa. Azken finean, udal arduradun politikoen aldetik, zerbitzu buruen aldetik, udal langilegoak bere egitea euskararen presentzia areagotzea udal mailan. Bigarrena, eta oso garrantzitsua ere da, jarraipen batzorde bat egongo dena. Azken finean, plan honetan jasotzen den hori, aztertuko dugu jarraipen batzorde horrekin, eta esandakoa bereziki da, ze zailtasunekin topatzen gara, zer egin beharko genuke. Eta horretan, UEMak lagunduko digu, asko ze beraien lana arloa da, eta horrela jakingo dugu beste herritan nola egiten duten, eta prozesua errazagoa izateko. Eta gero, egia da, plan honetan, plan estrategikoa dago, baina plan honetan jasotzen dira ere hizkuntza irizpideak. Nola egingo dugun, azken finean, 2 hizkuntza ofiziala dauzkagu, eta orduan, jasotzen dena da, 20 egoeretan nola jardungo dugun bakoitzean. Zerrenda luzea da, baina diagnostikoa oso ona egina dagoenez, aurreko urtetakoa identifikatu dira 20 horietatikan 5 arlo non hor eragiten, hor lana egiten, lehen esan dako, puntuaketa horiek lortzeko aukera gehiago ditugun. Ta zeintzu diran, 5 puntu horiek, alde batetik handa, herritarrekiko harrera postuetan, hor, areagotzea, euskeraz egiten dena, bereziki euskeraz hitz egiten duen herritar horreri, euskeraz erantzutea. Ze momentu honetan, hori ez dago ziurtatuta. Bigarrena da, agerraldi instituzionala udalak egiten duen, pentsatu egin behar dugula, ze hizkuntzatan egingo dugun, nola egingo dugun, itzulpen zerbitzua behar dugun, nola, ze azken finean, denak nahi dugu eroso egotea, baina euskarak ere bere presentzia egotea, ze bestela inertziaz, azkenean dena gaztelerara joaten delako, horrein zainketa egitearena. Udalari begira, udal langileak, portzentai oso handian badaukate gaitasuna euskaraz ere sortzeko beraien dokumentazioa. Orduan, hortan nahi dena da euskaraz sortzera animatu. Gero, nahi deguna da udalbarneko idatzizko lan hizkuntza ere euskara izatea. Udalagiria, dokumentazioa, hor euskaraz sortzea, espedientearen lehenengo sorrera horretan, eta 5. izango zen, bereziki harreman informal horietan, ez dena bilera, baizik eta pasillokoa edo hau edo astelenean kontatzen duguna, asteburua ze moduz juntzaigun, hor ere aukeran euskerak ere presentzia gehiago izatea. Orduan,
Hau da, udalaren plan estrategikoa, 23-tik 27-ra aurrikusten dena, bide bat markatzen diguna, eta bereziki da, jarraipena egingo dioguna, trabak eta zailtasunak zeintzu dian identifikatzeko, eta denon artean beraiei aurre egiteko. Eta hau da gaur Euskara Sailetik ekartzen duguna. Eskerrik asko, udaltaldeek aipamenik egiteko asmorik. Bai, EAJ-aren txanda. Mi esker, garoa. Gure aldetikan erabat adoz, da jarraipen bat. Osake, 7. plana aipatu duzun moduan, legeak hori. Hau nahi du esan, euskera zibiltzen garen denok lan hizkuntza moduan, ne ustez, harremenetan ere bai, nahiko portzentai alda hilo. Baina ez dugu ahaztu behar, hizkuntza eskubideak bermatu behar diela. Bermatzen ditu baitare, lan honek, baina ez ahaztu hori, zen badaude herritar batzuk, zoritxarrez, agian euskaraz ez dakitela, eta nahiko nuke, ez izatea lehen hitza bai euskaraz izan dadin, baina hizkuntza eskubideak bermatu beharko ditula. Baina besterik ez, bestela ondo ikusten dugu lan guztia egin. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista. Sí. Bueno, pues bien. Bai, nik batzordean aipatu nuen, gaia landu genunean, Alderdi Sozialistak ezin duela ados egon bertan jasotzen diren proposamen batzuekin. Irizpide dagokionez, eta berriro esango dut, irizpiden atalari dagokionez eta bertako proposamen jakin batzuei begira. Egia da, irizpideak berak ere UEMaren gomendioen araberakoak dira, eta guk ez genuen UEMan atxikitzeko aldeko botoa eman. Baina, bueno, zehaztu egingo du, tekstuak berak irizpideak zehazten dituenean, behin eta berriro errepikatzen da argitalpenak, txostenak, egutegiak, nominak, hitzarmenak, abisuak, denak euskeraz edo euskara eta gaztelaniaz idaz daitezkeela. Horrek bidea zabaltzen du euskara hutsean egiteko dokumentazio horiek. Gure proposamena da, irizpide horietako erredakzio guztian honakoa jarraitza. Hau da, euskeraz eta gaztelaniaz egitea beti ere euskara lehenetsiz. Eta ez, irizpideak diona euskeraz edo euskara eta gaztelaniaz baizik, eta euskaraz eta gaztelaniaz beti ere euskara lehenetsita. Horrek badauka asmoa izan ere UEMatik etortzen zaigun idazketa honekin eta irizpide hauek ikusita, ez dugu uste bertako herritarren eta bertako langileen hizkuntza eskubideak bermatuko direnik, batez ere euskaraz ulertzen ez dutenenak. Alderdi Sozialistatik euskara lehenetsi nahi dugu, publikoari egiten zaion lehenengo arreta euskaraz egitea ongi ikusten dugu, eta gero gaztelania pasa ulertzen ez badu, bertako argitalpenak, publikazioak, baita webgune ere lehen ez da euskaraz, eta gero klik egin berriz eta gaztelania ez, publikazio guztietan, argitalpen guztietan, lehenik euskarazko testua agertzea, eta gero gaztelaniazkoa, edota euskarazkoa beltzez, eta gaztelaniazkoa beltzatu gabe, eta horrela beste hainbat irizpide ere lehenesten ditugu. Baina nik epatu dudan irizpidean idazketa hori ezin dugu onartu. Izan ere, iruditzen zaigu komunikazio oro euskara eta gaztelaniaz egin behar dela. Ez du inolako berrorik ematen euskaraz edota euskara eta gaztelaniaz helarazteak. Izan ere, guk hori erabakitzen baldin badugu, ez dakigu euskara bakarrik erabiliko ote den edo ez. Berriro diogu, idazketak izan beharko luke euskaraz eta gaztelaniaz egingo direla. Komunikazioiek euskara lehenetxiz. Horrela, normalizazio lortuko genuke eta bi hizkuntzen berdintasun eta normalizazioa itxiko gineke. Guztientzako berdintasuna lortuko litzateke eta iruditzen zaigu irizpide hauek gisa honetan erredaktatuta badaude ez dela hori bermatuko. Izan ere, idazketak berak ez ditu hizkuntza eskubideek bermez ematen. Horrek bakoitzaren interpretaziorako zabal ikusten du testua eta gure herritarren eskubideen kontra joan daiteke. Ez gaude planaren beraren kontra, bai bertako irizpideen idazketaren kontra. Eskerrik asko, Noemi. Zuzenketatxo bat bakarrik
idazketa hau Siadekok egindakoa da, plangintza hau Siadekok egindakoa da, Garoak lehen aipatu duen bezala, eta ez UEMA soilik izan da aholkularitzan lagundu duen eragile bat, baino Siadekoren bitartez landutako plan estrategiko bat dela gogoratu nahi dut. Eta ongi badirotzuzue, 5. puntu honen bozketara pasako gara, Hondarribiko udalean euskararen erabilera normalizatzeko 2023-27 plan estrategikoa onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Pone, los criterios... Barkatu, bertan jartzen du UEMak proposatutako irizpidea kontuan hartu direla Hondarribiako irizpideak egiteko. Siadekok idatziko zuen, baina irizpide hauek UEMakoak dira, nik horrela ulertzen dut behintzat. Aholkulari bezala eragile bat kontutan hartu da UEMA, baina dokumentuaren idazketa, pentsatzen dut lehen aditzera eman, edo horrela ulertu nik behintzat, UEMak idatzitako dokumentua dela, zuzenketa bezala Siadekok idatzitako dokumentua dela, eta UEMA izan dela aholkulari bat ibilbide honetan. Soilik argitzeko, zeren uste dut argiketa hori ere importantea dela. Beraz, argiketa hauek eginda, bozkatzera pasako gera, plan estrategikoaren udalean euskararen erabilera normalizatzeko 2023-27 plan estrategikoa onartzeko aldeko bozkak, kontrakoak, gehiengoz onartua beraz. Eta pasako gera gobernu organoen kontrolari dagokion 6. puntura, 2024ko 1273 zenbakitik 1527 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokionean, norbaitek galderarik badu? Bai, arratsalde on guztioi. Galdera bat daukagu 1355 dekretuaren inguruan. Ez daki jakingo duzuen buruz, uste dute bozeramaile bileran aurreratu zela galdetuko genuela honen inguruan, hau da asfaltatze lanak egin direla amuten, bilateria ondoan, galdera erresa da, ea lanak bukatuta dauden, ala ez. Bai, eskerrak aurreratu zuela, bestela, igual ez nizuke erantzun goren, baina bai. Erantzuna da ez, lanak ez daude bukatuta, izan ere, oraintxe bertan, egia da, asfaltadoa egina dago, baina falta da konektatzea kostakaletik datozen txirrinda horiek bidegorrira. Eta gainera, bilateria orain ere, obretan ari direnez, hor garaje sarrera berri bat agertuko da, orduan bidegorria bera ere modifikatu egingo denez, itxingo dugu, de hecho, orain hasiko dira ja espaloiaren obra horrekin, orduan hori egitekoan konektatuko da, eta orduan bai, bukatuta egongo da. Osondo, gogoan duzue mugikortasun mailan horren inguruan ari zenuten, bai ez lasai. Gogoan duzue mugikortasun mailan landu genuela bukaera hori, eta, eskerrik asko, osondo. Zuri. Beste dekreturik zerbait argitzeko? Pasako gera 7. puntura berez erregu eta galderei dagokienean, Alderdi Sozialistatik idatzizko galdera pasa ziguten, zuei proposatuko dizuet lehenengo galdera hori egitea. Yo que la pasamos. Galdera hau pasa genuen eta honela zioen. Gizarte zerbitzuen eraikinaren ingurukoa da, hor dago, hor proiektuaren gaia dago, akatzen bat egon zen edo saiakera bat egiteko idaztekoa, ia adostuta daude banaketan, espazioak lokaletan zerbitzu sozialeteko zerbitzuarekin, eta ia kontuan izaten den zerbitzuen kartera edo zorroaren araberako banaketa. Hau da, duela gutxi ikusi izan dut udalak
lehiaketa bat egin duela, psikologoaren bulegoaren ingurukoa, akordio bat egingo dela, lehiaketara aterako dela, psikologo eta erdi edo bi laguntzaile kontratatzeko nola edo hala, eta gero beste proiektu bat Zabalduz izenekoa, kooperatiboa, hor dago, lankidetzan egiten dena eta nola edo hala, bi auzi dira, elkarrekin joango direnak, zerbitzu sozialekin batera. Nere galdera hau da, nola edo hala kontuan izaten den proiektuak handitzerakoan orain egin nahi den lokal horrekin zen. Bere egunean nik galdetu izan dut eta esan zidatenez gaia ez dagoela adostuta zerbitzu sozialekin eren bat erabili nahi izan zutelako beste gai batzuetarako izate zerbitzuenak etzirenak. Hau da, galdera da, ia adostuta ote dauden eta zerbitzu berri horiek ia jasota ote dauden eratuko diren espazio berri horretan. Argi esaten dut, nik uste dut egin behar badugu zerbait berria ondo egina zerbitzu sozialak oso oinarrizko elementoa delako eta proiektu batzu daude oso interesgarriak, batez ere psikologoak eta bestelakoak hitz egiten da askotan espazio bat eurentzat eta gero Zabalduz gaia ere adinekoentzat nola edola kontuan eta bateratu beharko da kanpoko enpresa bat baldin bada ere edo gobernuz kanpoko erakunde bat gobernuz kanpoko Zabalduz hori delako lekua behar dute. Nik uste hori egin ondoren nola edo hala, ia hori ikusita dagoen, ia gaia zertan den. Nik egingo dut eta gero Josuri ere pasako diotitza, bale? Bale, orduan, nik irigintza sailetik esango dizut, gu sartu ginenetik bilera egin zela gizarte zerbitzutako teknikariarekin, gazteriakoarekin orduan ez, justu jubilatu berria zegoen, proiektua idazten ari ziren arkitektu taldearekin eta irigintzako teknikariekin. Beraz, proiektu basikoaren gainean, diseinuaren gainean, juntziran hausnarketak egiten eta hainbat aldaketa jasotzen. Jakin badakit ere, lehendik olako bilera komun batez, baino idazketan ari ziren arkitektu taldeak gizarte zerbitzutako eta gazteriko teknikariekin ere bilduta izan zirela eta jaso zituztela haien beharrak. Baino, esatizut, gu gaudenetikan bilera mankomuna egin da, eta beraz, esekuzio proiektuan bilera hortatik ateratako hainbat moldaketa jaso dira. Gainontzekoa, Josuri utziko diot. Kaixo, Josu. Eskerrik asko, nik ere oso argi izaten dizut, baietz, elkartu garela gu gaudenetik eta ez ditzuk oso ongi esan duen moduan, bertako teknikarikin. Eta argi esaten dizut ere, ez bakarrik teknikari, zeren uste dut oso garrantzitsua dela, askotan barkatu langile eta zahazten gera, eta hemen bilera bat edukinun, bai arduradun eta gizarte langile guztiekin eta etorkizunean batzuen lantoki eremore izango zenez, oso egoki ikusten nuen beraiekin ere hori partekatzea, ez zaitelako bat ere ondo iruditzen arduradunak lekua zein den jakitea, baina bertan lan egingo dutenak ez. Orduan guztiekin nik behintzat planoak eduki nitunetik lehenengo egunetik beraiekin bildu nintzen eta partekatu nuen. Gero aipatu duzu bi gauza, bat da gizarte zerbitzuen legeak exigitzen diguen zerbitzu bat orain kontrataziora atera dena, behin baino gehiagotan areto honetan hitz egin dut honen inguruan eta da babesgabetasun egoeran dauden adin txikikoei arreta psikosozial bat emateko, orain puntalean daukagun eraikin txiki batera joateko asmoa daukagu, ez daukagulako beste espaziorik, bertan irigintzakoak egon ziren espazioa eta zari naiz, eta gero kontuan hartu da ere bai, eta hau ez ditzuk aipatu du, azken lantalde bilera horretan, proiektu hau buruan genuenez ere aurreikusten da
behin Muliateko obra bukatzen denean, zerbitzu hau, karterak exigitzen dugun zerbitzu hau, bertara ere joatea. Azkenik aipatu duzu Zabalduz kooperatiba bat da, argitzeko esaten dizut, eta batzordean ere, izan genuen batzorde informatiboan, aipatu nun Zabalduzetik etorriko diren teknikariak ez direla betirako hemen egongo baizik, eta aurreikusten da 2 urtez pasako dutela Hondarribin gero helburua baita herria eragitea eta herria izatea Zabalduzekoek erakutsiko diguten lan hau egingo dugunak. Orduan, ez dakit noiz bukatuko dien zehazki Muliateko obrak, baino espero dugu 2 urte baino lehenago bukatzea, baino Zabalduzekoen helburua ez da hor gelditzea, baizik eta herria eragitea. Eskerrik asko. Beste galderarik edo idatzizkoa bakarra jaso dugu. Bota? Kaixo. Kaixo. Arratsaldean gu. Barkatu. Improvisazioa daukagu eta ezin badira gaur erantzun, hurrengo plenorako uzten ditugu, baina bai hainbat gai ekarri nahi genituela gaurkoan. Lehenengoa Hondarribian jazz jaialdiaren inguruan da, joan den urteko uztailean, bigarren edizioa ospatu zen, uste dugu bigarren edizioa izateko arrakastatxoa izan zela, publikoan sentsazio onak utzi zituen, eta 4 egunean zehar herrian barrena hainbat jarduera izan genituen, musika proposamen oso ezberdinekin disfrutatu ahal izateko. Jaialdi oparoa zen, baina era berean tamaina aldetik jasangarria, formatu txikikoa eta hainbat kaleetan zehar ospatzen ziren kontzertuak. Badakigu faktore honek garrantzi handia daukala, gaur egun ere, eta itxasetxeko saio eta ez gain, kontzertu eta eszenatoki txikiz josi zituen herriko kaleak. Joan den urteko edizioaren balantzea ona izan zela ikusi genuen, eta harriduraz ikusiko genuke beste ezer ez dagoen bitartean, behintzat, jaialdi honi ez jarraipenik ematea. Are gehiago, kontutan izan da, aurreko udal gobernuarekin martxan jarritako beste egitasmo batzuk jarraitzeko aukera izan dutela, adibidez fenomena, eta mua jaialdiak ere, atzo oso berri on bat eman ziguna. Beraz, maiatzaren bukaeran gauden honetan eta momentu honen berririk ez dugunez, gure galdera da, aurten Hondarribian jazz jaialdiaren 3. ediziorik izango da, edo antzeko zerbait planteatzen da tarte hori betetzeko. Improvisatuz, zuk esan duzun bezala, aurrez eukiko bagenu erantzun zehatzago bat emateko aukera eukiko genuke. Aipatu zu Hondarribian jazzen balorazioa baikorra zela, segurazki jendearen balorazioan oinarritzen baldin bagara orain, udal prozeduren balorazioa baikorra denik esatea uste dut ez zuek eta ez guk ezin dugula esan balorazioa baikorra zenik, izan ere jasotzen baitugu eta urteko likidazio txostenetan eta kontuen txostenetan eta behin eta berriro bigarrenean atera zen, baina lehenengoan ere atera zen kontratu txiki errepikakorren bitartez ezin direla horrelako jaialdiak antolatu. Beraz, aurten ez da 3. Hondarribian jazz saiorik antolatuko, baina bai antolatuko da asteburu horretan eta horretan lanean gaude hainbat kontzertu egikaritzeko lanketa bat. Eskerrik asko. Beste galdera bat. Su tranquilo casco viejo, en el que antes tan solo había tabernas y cofradías. Lehen parte zarrean tabernak eta kofradia besterik ez dago, orain souvenir dendaz beteta eta ingelesezko menua dituztenak eta beste denda berezi batzuk badirudi Salou edo Magaluzen inguruan ari garela, baina duela gutxi hori gobernu talde honetako kide batek esan zuen Hondarribiko turismoaren gainean, testu ingurua zein zen, turismoaren eragina estatuan eta hor aipatzen dira Magaluz eta Salou bi adibide jartzagatik eredu txar moduan
gobernu talde honek hor parte hartuta 6. Hondarribi kokatu du zaku berean, Magaluzen zaku berean. Gure lehenengo galdera da, ia udal taldea ados dagoen Hondarribiaz erreportaje horretan saldutakoa eta zer lortu nahi dute jarrera horrekin. Eta bigarrena merkataritzarekin dauka, Hondarribiko merkataritza lanean ari da aspaldidanik udalak lagunduta kokatzeko bere burua denda erakargarria butik esklusiboak edo berezia dituena, zerbait berezi eta nortasuna daukana, zer erakar dezake erakustea estatu mailan Hondarribi bihurtu dela merkataritza eta oroigarriz dendaz baino besterik ez dago, eta ados daude gure dendariak irudi hori ematearekin? Bueno, elkarrizketa bat La Sexta katean ateratzen denean, ez da gobernu talde honetatik estatu espainoleko testu ingurua irakurketa egiten duen balorazio bat egiten, baizik galdetegi bat egiten da komunikabide batetik eta erantzuten da udal ikuspegi batetik, kasu horretan La Sextan gertatu zen udal ikuspegi batetik egintzen galdetegi baten erantzuna. Turismoari dagokionean, bai, aipatuko dut, noski gobernu talde honetan kezka badagoela. Kezka badagoela bizitzen ari geren turismo etorrera masiboarekin, ereduarekin berarekin ere, eta horregatik, lehen aipatu dugu aurrekontuetan jasota dagoela, turismoaren inguruko azterketa bat egiteko, bidasoa bizirikekin egiten ari geren lanketa, foru aldundiarekin berarekin egiten ari geren lanketa ere, eta partekatzen da nolabait deialdi masiboak egitea baino, askoz ere egokiago iruditzen zaigula erakundetatik nola gustatuko litzaiguken jendea etortzea transmititu beharra daukagula. Ezin duela bilakatu Hondarribiak Donostin ezin dutelako fritur bezalako bisitagidatuetan ibili etortzea Hondarribira Donostiako turismo sektoreko fritur horiek guztiak autobusetan Hondarribira. Eta ezin duela izan Hondarribiko natur eremuak kaletaraino bider lau bezalako ibilgailuekin jetxe eta asteburua pasatzeko ereduko turismoa. Hau da, ulertzen dugu turismoari ez diogula barrerarik jarri nahi, ulertzen dugu hondarribitarrok gure herrian, gure kaleetan bizi nahi dugula, baina horregatik jakinarazi behar dugula eta horretarako gaude erakundeak deialdi zabal eta masiboak egin beharrean zein modutan nahi dugun jendea gure herria bisitatzea. Eta hori da lantzen ari geren helburua eta hori da egiten ditugun adierazpenen lanketen funts nagusia. Zuere gogoz geratzen zera, Bai, gaina, eske bere galderak bi ikuspuntu zituen, bigarrena komertzioaren inguruan galdera zijoan, eta, hombre, evidentemente zure hausnarketa konpartitzen dut, Hondarribiko komertzioa ez dela souvenir komertzio bat, oso komertzio ehun sendoa daukagu, baina bai, esan beharrean gaude, topatu genuen komertziorako dinamizazio planarekin nahiko izututa gelditu ginela, izan ere oso zentratuta zegoen turismoan, oso ez, zentratuta zegoen turismoan, ez zuen inolako atentziorik jartzen bertakoaren sarean eta herritarrei begiratutako komertzio horretan, eta beraz azterketa edo plan berri bat egiteko lanetan gaude, asko zer ikuspegi sozialagoarekin eta inkluso antropologikoarekin, galtzen ari garen, ez dakit nola esan, betiko komertzio hori babesteko ere bai, hortarako ordenantzak aldatu beharko ditugu, hortarako auzo bihotzen tresna martxan jarri dugu, eta gainera posten hau hola spoiler txiki bat egitea, eta orain datorren astean aterako den Hondarribi aldizkarian merkatariei zutabe berri bat
eman diegu, Atxamartan azoka izena duena, eta bertan hilabetero ahotsa emango diegu, guk ere haiek ezagutzeko eta gure arteko harremana estutzeko, izan ere Gonzalo, eta recojo el guante, hiri more baten baitan, merkatariak dira gure begi eta gure belarri, eta genero ikuspegi batetik mantendu behar ditugu. Eta hori xe. Sei bat azkagu. Jakiteko. Bueno, Mendeluko bi gai dazkagu galdetzeko, eta usute erantzun, bestela ez da duz gertatzen. Mendelu auzoan tau jartzeko Mendelu auzoan tau edo ota jartzeko 850 dekretu sinatu zenun. Eta gero 1002 ere zuzenketa txiki batekin. Apila lauan Gipuzkoako boletina publikatu zen, eta aste honetan bizilagunak gutuna jasotzen hasi dire. Honek galdera edo zalantza batzuk sortzen ditu. Auzokideekin onartzen dute ekintza, industrigunean, Mendeluko parkinan eta gibeletan ota jartzea, noiz jarriko da martxan ota, Mendelun? Hau galdera uste dut hitzeina daukagula lehenagotik ere, ez naiz horitzen batzorderen batean edo udal batzan bertan, ez hitzein genuen Mendelur batzordean, o Basora-Maia batzordean edo dekretuari buruz. Noiz jarriko den Mendelun tao zerbitzua? Lehen. Badaki ja lanean badabiltzala, ez dakit margoketak egiten hasiak dauden egun hauetan, baina egun hauetan bestela hasiko dira margoketa lanak egiten, makinak jarri ere prest daude jartzeko, orduan lehen jartzeko asmoa dago, eta ze helburu duen da pixka bat nik uste dut gakoa ez, zergaitik eta ze helburu duen. Mendeluko auzokideek urteak dira aipatzen duten arazoa badaukatela aparkalekuarekin zerikusia duena, ez Mendelu auzokoek soilik, baino Hondarribi osoan badago neurri batean arazoaren sentsazio hori, eta zer ondorio estatu genuen Mendelu auzoan, bihurtu dela neurri batean inguruko herriko edo aparkaleku ofiziala, edo garajea esango nuke. Irunen taoa zabaldu zenetik San Miguel auzoraino, jendeak erabiltzen du Mendelu auzoa, kotxea utzi bakarrik ez, baizik lanerako ibilgailu tresna duena ere bertan uzten du, eta askotan bata bestearekin truke egiten du, eta bihurtu da eremu bat nun garaje, kale azaleko garaje bat bihurtu den. Eta asmoa da neurri batean mugatzea, egonaldia, ez kobratzea, baina bai mugatzea, eta jarri den eredua, azaldu nizuen bezala bozeramaile batzordea hartan, jarri den eredua da 4 orduko doako zerbitzua izango dela, baina 4 ordu ondoren mugitzeko beharra edukiko dutela auto edo ibilgailu hori, eta oztopatzea baino laguntzea da auzotarrek aparkalekua izan dezaten. Mi esker, baino galditu izut, barkatu Igor, noiz, nola, eta ea bizilagunak ados dauden. Aztertu zuten edo ez? Noiz esan dizut lehen, nola marrak margotu eta makinak jarrita, eta bizilagunekin partekatu da, auzo elkarteko bizilagunekin partekatu da, ez soilik partekatu, baizik auzoko eskaera bati erantzun ematen zaionaren sentsazioa daukagu. Auzotar guztiek izango dute txartel bat, beraiek ez dutelako izango 4 orduko muga hori, beraientzat doakoa izango da aparkalekua
behar duten denbora guztian eta soilik auzora gerturatzen direnek edukiko dute muga 4 orduz doanik aparkatzeko aukera izanik. Zer bilatu dugu horrekin baita ere, auzora etortzen diren senitartekoek eta denbora nahikoa izan dezaten eta ez dezaten arazorik izan edo ordaindu behar dutelako edo traba izan ditzaketelako beraien senitartekoak bisitatzeko. Orduan, banaka ez dakit auzotar guztiak ados dauden, baina niri behintzat kontra etzait ez auzo elkarteetik kontrako iritzi nabarmenik adierazi, eta ez dut jaso hori onartu zen ezkeroztik auzotarren kontrako iritzirik. Bai jakin badakit, idatziren bat sartu dela udalean, industri eremuko gune horretan ota zerbitzua jartzea industria horietako jabekideek ez dutela begi honez ikusten eta hirigintz arkitektuarekin hitz eginda hor badaude lagapenerako izan behar zuten lur batzuk bere garaian ez zirenak lagapen horiek gauzatu, guk egiten dugun intentzioa da han ere ez dadila bihurtu auzokideen eremua nolabait mugikortasuna bermatzen duen eremu bat eta industriagune horretan auzokideek duten arazoa beraien gana transmititzea. Orduan, intentzio horrekin egin dugu, argituko da, ia lur lagapen horiek eman ziren ez ziren eman, jabetza udalarena izan behar duen edo beraiena den, eta hori argituko dugu, baina asmoa behintzat bada ez transmititzea mendelun piztu den arazo hori beste herriko eremuetara. Horrekin erantzun da edo... Bai, beste bat, Mendelukoa baitare. Martxoaren 24an, Mendeluko maila deitu zen. Mendeluko elkarteko kideak gai zerrenda bat ekarri zuten. Eta ez genuen, denbora izan, mailaura bukatzeko gai zerrenda horrekin. Eta posta elektronikoz eskatu zuten idatziz erantzuteko. Ea erantzun zaien, zen ez dugu jaso erantzun egoiek. Eskerrik asko. Horretan ez dakize galderari erantzutea eskatu zaion edo zaizuen edo eskatu duzuten zuek, ez daukat garbi zer esan nahi duzun. Mailako deialdia egin zenean, mailako deialdia egin zenean, gai zerrenda bat ekarri zuten, ez genuen bukatu maila saio hartan, gero batzorde bat geneukan, tatxatu behar izan ginen, beraiek eskatu zuten bertan, eta gero emailez idatziz erantzuteko falta ziren gaietaz. Uste ziren lan opengela, eta uoldekena uste ez horrei tratatu genuen eta zerbait gehiago. Eta idatziz erantzun zaien, zen guk ez dugu jaso. Horregatik handa, zen denek izigun deialdi. Egia esateko ez dut oroitzen, zuek ez bari mauzute jaso, nik ere esango nuke besteen erantzunik ere ez dudala jaso, eta bai gogoratu neurri batean Mendeluko mailaren deitzailea Mendelu auzo elkartea dela, eta beraiek egiten digutenean deialdia noski elkartzen garela, ateak zabalik dituztela, eta akta nik esango nuke gainera partekatu zela, ez? Akta bilera hartako... akta eta bai noski. Zeuden gai zerrenda bat geneukan, akta bihali zen, gai zerrenda horretan iritsi ginen 2 puntora. Zeude beste 2 punto eskatu zutela idatziz erantzutea. Plan generala eta open gela. Eta ea erantzun den 2 galdera horiekeri. Ez baldin bada hala, eskatzen dugu idatziz erantzutea, eta listo.
jasotzen dugu, pentsatzen dut idatzizko erantzun horiek udaltalde guztioi eskatuko zizkigutela, zeren bertan udaltaldeak izaten gera, nik ere besteena ez dut jaso, zeren astu bazaigu agian izan daitekela, besteen erantzuna jasotzerakoan ere segurazki oroituko ginateke eta erantzuteko ez dago inolako arazorik noski. Guaina parkalekuarekin. Ez, ere Hondarbilan, baina beste leku batzuetan. Udala gainean dugu, eta oraindik parkalekua arazoa konpontzeko proposamenak ez daukagu mahai gainean, eta ez da proposatu. Bakarrik presako parkinak kendu dela. Zer dauka pentsatuta udal gobernuak hau konpontzeko? Bueno, uste dut, honetaz galdetu zen igutela ja, eta erantzuna eman zela, igual Alderdi Sozialista galdetu zuen, esan genizuen, ari ginela alternatiba desberdinak bideratzen, Jaurlaritzarekin ari ginela lur espazio baten erabilera aldatzeko proposamena beraiei zegokien baimentzea, eta oraindikan ez dugu erantzun baiezko hori jaso. Beste alde batetik ere egin dugu lanketa aireportuko espazio bat lagatpena eskatzeko, hainbat bilera edo hainbat saiakera egin ditugu gai horren inguruan eta ezezkoa erantzun zaigu, beraiek egiteko asmoa dutela, ez dakigu noiz, ez dute aurrekonturik eta ez dakigu noiz, baino ezezkoa erantzun zaigu eta gaur bertan onartu den kreditu gehigarrian jasota dago eskapatxulo eremuan lur batzuk erosteko aukera eta hori ere bada neurri batean erostea lortzen baldin badugu lur eremu hori behintzat, aparkalekura bideratu ahal izateko planteatzen ari geren alternatibetako bat. Beraz, gure esku dagoen aldetik aldugun guztia egiten ari gera lur sail bat lortzeko, edo bat baino gehiago egia esan da lortzeko saiakeran, eta momentuz baiezko erantzunik ez dugu izan eta gu prest gaude noski jarri behar diren baliabidea jartzeko lurzoru alternatiba bat lortzen baldin badugu. Baina zuek bakizute hemen gauden guztio bakigun bezala oso ongi zaiena gure herrian dela lursail alternatiba bat lortzea eta lortuko bagenu segituan jarriko ginateke eta guretzat oso interesgarriak ziren hainbat saiakera pare bat behintzat egin ditugu eta momentuz batan ezezkoa jaso dugu eta bestean baiezkorik oraindikan ez dugu jaso. Eskerrik asko. Kasino Sarreko tabernari lotuta urte bete pasada da eta oraindik ez dago martxan Jaber taberna edo kafetegi zerbitzua. Ez daukagu informazio zehazki honi buruz eta bertako erabiltzaile eskatzen nahi dire. Zer dauka buruan udal gobernuak, zer zerbitzu mota nahi du eman, noizko, nola, zeren modu desberdina zeduen, bueno, Josui behiraka izeate, Josui galdetuko jo barkatu Josu ez behiratzetik. Kasino Sarreko taberna o kafetegia martxan jartzeko, urte beda pasada, izen bere garaian ikerketa ekonomiko bat, txosten bat, jarri izan lizentzia o aktibitatea buruan, baina hor bat zegoen nola kudeatu taberna hori. Batez ere zeintzuk altzien sartu, ze hor dutegilekin, zenbat bakarika jubilatu entzako, kanpoko jendeentzako eta hori dena. Eta hori buruz ez dakigu deus ez, agian bauzute zerbait landuta, eta gustatuko litzaiguke, ez baldin bada gaur erantzuna jasotzen, hurrengo batzordean, bai hirigintzakoa, ero bai osasuna sendotzeko. Eskerrik asko, Gonzalo. Esango dizut lehenengo, egia da urte bat pasa dela hauteskundetatik, eta zuekin batzordean ere esan nuen, gizarte zerbitzutan
zeudela urgentziasko gauza batzuk batez ere legeari begira eta legea bete behartzelako, horregatik atera da lehenengo psikologoen inguruan edo adin txikikoen inguruan egin dugun kontratazio hau, zaintzaren gaia ere erdigunean jarri da, edo jarri dugu alderdi guztietatik, eguneko unitate baten lanketan ere gaude, eta hori esan izuen, zela dependentzia lehenengo graduan daude pertsonetzat eta karterak ere hala exigitzen digula, horren lanketan ere ari gera gizarte zerbitzutatik, eta hurrengo lanketa eta lehen alkateak esan duen moduan hori idazten badeia da. Orduan, nahi baduzute, batzorde batean elkartzen gera, batzorde bat deituko dut, eta esango dizuet, ze intzuk diren egiten ari garen lanketak, eta esan duzun moduan, zein entzat izango den, zein entzat ez, bai aurreratzen dizut, ideia dela, bertara, publiko guztia sartzeko aukera izatean noski, eta hau ere jubilatuekin partekatu nuen. Beraiek azkenean begionez ere ikusi zuten, baina esan bezala batzorde batean lantzen dugu, eta dagoeneko plegu teknikoak idazten ari dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mi esker Josu, nahi duzunean, prest gaude, eta ekarpena jartzeko mahai gainean ere bai. Beste azken egun, Igor, beste galdea bat. Azken egunetan albiste bat atea da egunkaritan, bertan esaten zuen udalak 3 aldiz ezeztatu diola ogasun sailburuari bilera data bat, agenda arazoak direlata. Gaiaren garrantzi ikusirik, zaigu ondo iruditzen, errespetu instituzionala ez delako betetzen. Zenen beste batzuetan udalbatza egunez aldatu da, beste ekintza batzuengatik. Mi esker nahiko nuke erantzuna, alba da, bestela beste batean. Bai, eskerrik asko galderagatik, Gonzalo, zuk ongi badakizun bezala, ni alkate bezala ere gonbidatua izaten naiz 11 erakunde arteko bileretara, eta behin baina gehiagotan bertan bera utzi izan dizkiate hitzorduak agenda arazoak direlako, izan ere erakundeetan gertatzen dire batzutan aldaketak eta bileren aldaketak planteatu behar izaten dira. Nik, badakizute baitare guztiok, osasun sailarekin bilera eskaera horiek duela denbora luzekoak direla, eta egia esan, orain izan da jaso dugun lehenengo aldia erantzuna, eta ez dut nik pertsonalki gaurkoa beste arazorik izan osasun sailburuarekin elkartzeko. Gaur bai aldiz, udalbatza eguna izanik, goiz osoa Bilbora joateak eragozpen handia eragiten zian, eta nik eskatu nuen gaurko egunez baino beste egun bat ahalbidetzea egoki ikusten nuela, herriko beharretara, herriko beharrak lehenesten ditudalako, eta udalbatza bat, ohiko udalbatza denean, eta horrela planifikatuta daukagularik, lehenesten dut bertan izatea eta bertan azalpenak ematea, are gehiago kreditu aldaketa daukagun udalbatza batetan. Bai, harritu zait, ez komunikabideetan, baizik komunikabide batean azaldutako notizia hori. Izan ere, elkarrizketa pribatuen informazioa izan baita publikatu den horien artean agertzen direnetako gauza batzuk. Eta egia esan, errespetu instituzionala aipatzen denean, nik gauza bera eskatzen dut. Errespetu instituzionala izatea eta elkarrizketa pribatu batean oinarritutako informazioa horrela komunikabide batean kaleratzea oso larria iruditzen zaidala. Zeneri ez dit komunikabideak galdetu ia horrela aipatu duan edo beste aipatu duan nire agenda arazoak zeintzuk izan diren edo zeintzuk ez, eta nik izandako elkarrizketa pribatu baten informazioa bai publikatu egin dela.
Orduan, errespetu instituzionalari buruz ari garenean, errespetu instituzionala norabide ezberdinetakoa da. Eta hau, esanik aprobetxatu nahi nuke, Osasun Sailburua Hondarribian izan zela, duela egun gutxi. Hondarribian izan zen, eta niri ez zidan jakinarazi Hondarribian izan behar zuenik, ez Osasun Sailburuak, ez beste 3 sailburuk, ez da lehendakariak berak ere, eta beraientzako aparkatzeko lekuaren bete beharra gorde egin nuen, ulertzen nuelako, naiz eta niri ez jakinarazi etortzekoak zirenik Hondarribira, gutxienez espazio bat beharko zutela beraien ibilgailuak usteko etortzen ziren ekitaldira etortzen zirelarik. Eta gorde egin genizkion Hondarribiko udaletik ordezkari instituzionaloi behar zituzten aparkatzeko lekuak, bakoitzaren ibilgailu batentzako lekua, eta eskerreko mezurik ere ez dut jaso, baina, ez dit kezkatzen, zeren uste dut zuzen jokatu nuela aparkaleku horiek beraiei gordetzerako garaian. Eskerrik. Uste galdera batetik beste arlo batzuetara jun zarela, ekitaldi politikoa segolako, hori aparte, eta bere baimena guztilerekin, eta 3 aldiz jartzen zuen egunkarian. Galdetu dizut, abe zergatia zen, eta erantzun duzu, baina ja hortikan aurre egin duzuna, zen galdean barrua, baina erantzuna ja jaso dugu, eta mi esker. Bai, eskerrik asko, galderaren barruan zetorren errespetu instituzionala. Eta uste dut errespetu instituzionalaren barruan beharrezkoa zela adieraztea errespetu instituzionala norabide bikoa gutxienez badela, eta Osasun Sailburuarekin bilduko gara, Irun eta Hondarribiko alkatea datorren hilabetean hitzartu dugun hitzordu batean, baldin eta ez baldin badu norbaitek azken momentuko agenda arazorik izaten. Posten hau, bilera hori data izatea, eta onura da, herrian entzako. Beste galderarik? Mesedez. Kasu honetan da lehiaketa baten inguruan kultur ekipamenduak beharra dago atezaintza eta tramoia lehiaketa ateratzeko. Batzutan honen inguruan hitz egin dugu, epe batzuk aurreikusi ziren edo aurreikusita zeuden abendurako, gero maiatzarako, eta ia urte bete pasada. Okerez banaiz, okerez banaiz ez pleguak landuta daude, eta iritzi juridikoa nik uste dut ere bai, dakidanez, orain dela urte bete arte behintzat aldekoa zela, eta, galdera da, noizko aurre ikusten duzue ateratzea lehiaketa hori mesedez. Nik agindua emana dut lehiaketa hori ateratzekoa, eta pentsatzen dut, teknikariak publikatzen dutenean aterako dela, baina agindua emana dago hori bezala beste hainbat lehiaketa ere ateratzekoa, publikatzekoa eta lehenbailen esleitzekoa. Bai, bino planin bat egongo da kontratazion taula horretan edo asmo horietan, eta ze postuan dagoen edo nola aurre ikusten duzu aurten aterako da, badakit agindua eman duzula, niri esan zen idan, agindua eman duzula, binon pentsatzen dut, kontrolaren bat izango duzula, ez dakit kontratazio plegu horietan zein dagoen aurretikan, badago kasinokoa, lehen aipatu duguna, badago hau, badire beste batzuk, eta gutxi gora beran noiz ikusten edo noiz aurre ikusten duzun, aterako dela. Bai, eskerrik asko. Badaude lista gorrian dauden hainbat zerbitzu urteetatik esleitu gabekoak, eta niretzat
horiek lista gorrian modu urgentean esleitu beharrekoen artean daude eta tramoia eta atezaintza zerbitzukoa horietako bat da. Agindua emana dago, nik nahi nuke abenduak 31-arako horiek guztiak konponduak egonak izatea, ez 2024ko abenduak 31-arako, baizik 2023ko abenduak 31-arako. Maiatzaren 30ean gaude eta oraindik badaude batzuk atera ez direla. Nola dagoen nire aurrikuspen plangintzan? Ateraia behar luke. Agindua emana dago, lanketa egina dago aspalditik eta ez da publikazioa oraindik egin. Ulertzen dut lan volumenaren ondorio dela, baina urgentziazko gai bat badela argi daukat eta behin eta berriro biltzen garenean kontratazioko gaiak jorratzerako lista gorrian dagoen zerbitzuetako bat da tramoia eta atezaintza zerbitzuarena. Mi esker. Bueno, gu EAJ-tik ere bai adierazi nahi dugu oso harrituta gaudela polikiroldegian egon den prezioen igoerarengatik. Bueno, queremos expresar nuestra sorpresa y desacuerdo. Harridura zelako prezio egoera gertatu den, kes handiak izan direlako kiroldegiko ikastaroetan, hori dena Hondarribia lantzen Bilduk eta Otzanitzeko onartu zituztela, zuen aldeko botuak zenituzten eta besteena kontra. Abstentzioa. Barkatu, bai, abstentzioa. Egia esan ez gaitu harritzen igoera horrek hain komentatu esatea herritarren artean zenbait ikastarotan, 750 igo da, oso ondo makillatu dituzue, zeren batzu. Bueno, ikustera triptikoak eta triptikoetan aldatu dituzue izen batzuk, gero maiztasuna ere bai gutxiagutu da batzutan, lehen 2 hilabete kobratzen ziren eta 2 hilabete jartzen zuen kurtso batzuetan dago bakarrik jarrita bat, eta bueno, horretan, zoriondu behar dizuegu, oso ondo makillatuta dagoelako eta oso berritzaileak izan zeratelako. Baina, bueno. Vale. Mostramos nuestra sorpresa porque llevamos... Oso harrituta gaude urte luzeetan entzun dugulako Gipuzkoa osoan kiroldegirik garestiena zela eta nire kide batek datu objektiboak emanda adierazi zuen etzela egia, eta zuek heldu zarete eta hainbeste larrialdi, esaterako langileen eskaerak eta hori dena, zuek heldu zarete eta urtebete pasata egin duzuen gauza bakar izan da, kiroldegiko tarifak igo. Orduan, eta gainera ikusi dugu zenbait kasutan gehikuntza ordenantzak berak zerga ordenantza mugatzen duela eta zuek denok ikusi dezakezu 90. orrialdean zein den muga eta orain ikusiko dugunez zerga ordenantza eguneratuko dugula eta tarifa guztiak igoko direla, jakin edo kiroldegiko prezioek gora igotzen jarraitu behar duten, ia igo behar dituzuen kiroldegiko ikastaroen prezioak gehiago edo beren hartan utziko dituzuen, hori lehenengo galdera. Gero gainera komentatu nahi genuen makillatzen duzuela, izan behar dutela koste efektiboak, ez dutela defizit izan behar, guk EAJ-tik esan nahi dugu zerbitzu publikoak defizita izan dezaketela, lasai asko, eta erantzun behar direla eskaera batzuen aurrean, osakidetzak edo garraio publikoak edo bestelak erantzun bezala, eta ez dugu ulertzen zergatik igo dituzten hainbeste prezioak. Horrezaz aparte, eta iradokizun moduan esango nuke, duela hilabete batzuk entzun genuen hemen pentsiodun batzuk egon zirela, eta areto honetan bertan eskatzen ziguten aldarrikapen batzuk, beren erretiro sariez, adi entzun genien eta empatia handiz, denek bagenekien
iradokizun horiek, eskabide horiek, neurri baten ez zirela aurreaterako eskuduntzarik ez dugulako. Guk zer eskatu nahi dugu gutxi gora bera. Ia lagunduko diegun guk eskuduntzat ditugun gaian. Hau litzateke gure eskudumen bat. Esaterako gure iradokizuna zein den urrengo sega ordenantzak egiten direnean, urrengo eguneraketak egiten direnean kontuan izatea pentsiodun oie guztiak ez danak, jakina, sarrera muga bat dutena kontuan izatea eta murrizketa bat izatea tarifa horietan. Iradokizuna besterik ez da. Aurrekoaren arira, Igor, gaur goizan egin duzuna, zuzenketa bat egin nahiko genuke. Etengabe esaten duzue hondarribilantzenen egoera ekonomikoa oso txarra dela. Baina gogorarazi nahiko genizueke hondarribilantzeneko ehuneko ehuna udalarena dela. Eta udala oso ondo dagoela, oso ondo utzi dizuegu udala. Beraz, ekonomikoki oso ondo dago gure udala. Bai, ez? Bai, orduan, hondarribilantzen ondo egotea zuen ardura da. Zuena. Bale? Ni esker. Eskerrik asko zuri, Alaitz, argitzeko ditugun zailtasun askoetarikoen artean prozedura aldeko zailtasunak dira eta Hondarribialantzen horretan izar bat da udaletxe honen kontu bateratuen gai horretan. Erregistratu gabeko hainbat eta hainbat elementu, prozedurari gabeko hainbat eta hainbat egoera, langileri gabe Hondarribialantzen, kiroldegian bertan hainbat espazio inola erabiliak inolako kontraturik gabe. Zenek ez egiten ari zaigun guztia eguneratzea eta ongi jartzea. Eta ongi jartzeko saiakera horretan ondorioztatu den gaietako bat ekonomikoaz aparte da egoera orokor batena Hondarribialantzen likidazioan jartzearen beharra daukagula. Kiroldegiko prezioi dagokionean, aipatu lehenik eta behin, kiroldegiko prezio orokorrak, hau da, abonamenduen prezioak ez direla ukitu. Hori lehenengo gaia. Abonamenduen prezioak eta sarreren prezioak ez dira ukitu. Berdin mantentzen dira. Hondarribialantzenera eraman zen proposamena udako ikastaroen prezioi dagokiena da. Ikastaroen prezioi dagokiena. Eta ustiatzen duen enpresak egindako proposamenean oinarritzen da eta guk bat egiten genuen, izan ere bazeuden kurtsoak hilabetero 5 euro ordaintzen zirenak eta bazeuden kurtsoak 20 piko euro ordaintzen zirenak hilabetero. Eta desoreka nabarmena zegoen urteetan prezio horien berrikuspenik etzelako egin inoiz. Iruditu zitzaigun igoerak egin behar zirela oreka ekonomiko bat mantentzeko noski, ordua pertsonako 0,48 edo 0,54 eurokoa denean uste dut ulergarria dela eguneratze bat izatea, eta nik uste dut igoera nabarmenenak jaso duten ikastarotakoei emandako azalpenetan ulertu dutela zergaitik igoera horiek. Hala ere igoerak dira, bai, eta etzaizkigu erosoak egiten igoerak planteatzea. Jeistea eta doainik jartzea gustatuko litzaiguke guztioi, noski. Baina
zerbitzuak ordaindu eta mantendu egin behar diren horretan, zerga bidez edo tasa bitartez, eta kasu honetan Hondarribia lantzen sozietate bada eta kiroldegiaren ustiapena beste enpresa bati esleituta dagonean, portzierto, kontraturik gabe. 2020 urtearen amaieratik kontraturik gabe. Egoera batzuk zailak dira. Eta zailtasun batzuren aurrean arduraz jokatu behar da eta arduraz erantzuten ari gara. Eta, portzierto, komunikabideetaz hitz egiten dugula eta egiten diren oharretaz, sare sozialetatik eta egiten diren oharretaz ari baldin bagara, aipatu nahiko nuke EAJ igoera horien kontra ez dela azaldu. Gainerako taldeak adostasuna eman geniola proposamenari eta EAJ abstenitu egintzela, hau da, etzela kontra azaldu, eta beraz onartua izan zela igoera hori egoera zail bati aurre egin behar diogulako, eta batzutan gogoz kontrakoa baldin bada ere, neurri zailak hartzera behartuak gaude, egoerak ez direlako xamurrak beti, eta horregatik hartu zen egintzen proposamena enpresa kudeatzailearen aldetik, eta Hondarribia Lantzenen administrazio kontseiluak ontzat eman zuen eta horregatik onartu da. Baina benetan ez zaizu inkoherentea iruditzen orain arte, urteak eta urteak, lehen urte arte, esaten egotia garela Gipuzkoako polikiroldegirik garestiena eta orain iristerakoan tarifen igoera aplikatzea edo presioen igoera aplikatzea? Ez zaizue inkoherentea, politikoki inkoherentea ez zaizu iruditzen? Alaitz, Gipuzkoako kiroldegi garestiena kuota aldetik, kuota orokorren aldetik, aipatu zuena ez ginen gu izan. Donostiko udaleko kirol zinegotziak egindako adierazpen batzuk izan ziren. Hain zuzen, zuen alderdikoa zen zinegotzi batek egin zuen, atera zuen Gipuzkoako kiroldegien prezioen urrenkeraren taula. Eta inkoherentea baldin bada, zuen alderdiko zinegotzi batek ateratzen duen taula, gainera komunikabideetan ateratzena, ez genuen guk kaleratu. Zuen taldeak kaleratutako informazio bat zen, eta informazio horren arabera, hori jakinaren gainean zeundeten, eta herritarrak jakinaren gainean zeundeten, publiko egintzelako komunikabideetan Donostiko udaletik egindako azterketa baten oinarria zuena. Eta ez dut uste inkoherentea denik esatea kuotak Gipuzkoako garestienak direla, eta gero kursilloetan edo ikastaroetan kriston aldaketa nabarmena dagoela ikastaro batetik bestera. Eta uste dugu zintzoki eta arduraz jokatu dugula eta berresten dugu ezinbestekoa zela horrelako igoera bat egitea 0,48 euro orduko ordaintzen ziren ikastaro batzuetan adibidez. Eta egin dena izan da parekatu ikastaroen kostea, gutxi gora bera, padel egin nahi duenak edo igeriketa egin nahi duenak gutxi gora bera antzeko prezio bat ordaindu dezan kiroldegian. Eta uste dugu arrazoizkoa dela eta uste dugu zentzuzkoa dela egin den planteamendua, gainera adostasun maila handia eduki duela iruditzen zait eta bereziki kontrako iritzirik ez duena izan. Mila esker. Eskerrik asko guztiei, beste galderarik? Bai, nire galdera garuantzako da. Gaur goizean ikusi dut euskarazko taldea osatu dela. UE gorrian, euskarazko taldea. Ez, bai, nik lehenbiziko notizia izan da. Gero nomik izan dit, atzo zuk aipatu zendula. Talde hori irikia da, nola, ezke nik gaur enteratu naiz. Igual.
Bai, lehen esan dudana, gaur onartu duguna da, herri udala mailako Hondarribiko plana. Aurrian martxoan egin genuen herrikoa, eta herrikoan horre erabakitako bazen sortuko genula Euskararen maila. Ordan Euskararen maila bildu zen atzo, egin zen lehenengo deialdia, eta bai horre onartu nion atzo Noemiri, ez nizuela bozera mailei aurretikan esan, eta txalori esker momentuan esaten nion. Ordan, maila horren helburua da, dagon bezala mugikortasun maila, gero aurrerago sortu nahi dela kulturaren maila, Euskararen mailan eragile ezberdinekin, gauzak alde batetik bolkatzea, esate informazioa zer egin dugun, eta zer egin dugun ostalariekin, zer egiten ari garen ikastetxeekin, eta hori Nortasunaren batzordean ja azaldu genuen zeintzu diren lan lerroak, eta horren berri ematea, eta gero atzo egin genuena zen dinamika batzu, zer egin dezakegun herri mailan, euskararen inguruan erabilera gehiago indartzeko, baita ere egin genuen dinamika, ze izen aldiogun jarri berez dena euskara sustatzeko plana, horreri ze izen aldiogu izena jarri herri mailan, eta lanketa hori egin dugu, eta maila hori asmoa da urtean 3 elkartzea, ulertzen dugu lehenengoa izan dela programa sortzeko egin dire hor bilerak, hori izan dela lehenengo hasia, orain egin dugu 2. maiatzan, eta hurrengo izango da azaroan. Baina horrek ez du esan nahi, naizta maila 3 alditan elkartu urtean zehar, nola maila hori 4 zatitan banatuta dago, berriro esaten dut, alde batetik merkatariak, ostalariak eta, 2. ikastetxeak, 3. aisialdia kirol elkarteak eta 4. herritarrak, hoiekin elkartuko gera beharran beste. Eta adibidez, orain egon gara eta ari gera lanketa egiten bereziki ostalariekin eta merkatariekin, tabernetan kartak eta euskeraz ere egoteko, paisaia linguistikoa deitzen zaion hori euskeraz egoteko, eta UEMatikan egiten dute udararo UEMako herri guztietan kanpaina bat. Eta ordan egoten dira bereziki turistei bideratuta, hiztegitxoak daukazu euskeraz, gazteleraz, katalanez, gallegos, inglesez, hori jendeari ematea, hemen bertako abestien QR batekin aldezu ikusi zeintzu diren hemengo abestiak, eta baita ere mantel txikiak individualak, non esaten zu, nola hemen badagon bertako hizkuntza bat, eta berriz ere hiztegi txikia. Nahi dut esan, gu joaten garenean kanpora beste herrietara saiatzen garena beste hizkuntza hitz egite, horren berri ere emateko. Ordan hori adibidez, ostalariekin ari gera, ikastetxekin ere bai, eta... Irikia da, maila. Irikia, herritarrei irikia, eta gonbidapena bidali zaie, horretik eskatu duguna da, udal sail ezberdinetan datu basea merkataria eta ostalaria, kirol elkartea zaintzu diren, aisialdekoa zaintzu diren, bidali zaie hoiei, eta gero ere egin dugu udaletikan eginda deialdia, esanez, irekia dela nahi duen guztiak parte hartzeko. Ze, 4. ardatza, 4. blokea da, herritarrak. Ordan, edozein herritar, nahi duena euskararen inguruan bere ekarpena egin zer egin gozun, irekia da bai. Eskartuko nuke errungo maila biltzen zatenean, abisatzeko. Abisatu nun aurretik, ez beharran beste denboraekin, atzo goizean jabetu nintzelako eta onartzen dut hori, baina bai. Honekin, ongi baderiotzu zuen, 8 eta 4 amaitutzat emango dugu maiatzeko osoko ohiko udalbatza. Mila esker guztioi egindako ekarpenagatik.